Ikusentzuleok, ongi etorri, zemozate zen mouz. Dan ondo, bueno, hemen gabiltz, beste saio bat, signalizen, kamera bakigu ez da bilera ondo, sinkronizazio arazoak ditu, beste arazo batzun artean, baina egun batzutan hobeto xio, bestatzen okertxio, baina beti baduzu ze launok, beti baduzu ze. Iondo entzuten, sikiera, bai. Bai, eta bagoaz, saio berri bat, Twitchen, ondoren YouTubeen eta PeerTubeen noski, beti bezala, eta, bueno, aventura bikainonekin jarraitzekotan, gaur beranti arxamar, amarrako gutxi, asteako, ze ordu di hauek, eta ze ordu, baina, bueno, saio txoa ingo dau, eta iazmuz jutean. Ea ba, nahiko momentu kritiko nutzia genuen, hemen begik nola xaguai jarretzeion, gozo, noraino, begi, horreino, gau orduk, ilargi, ibaios, ongetorri gaur gau pasa zuekin, Bueno, ikuseko dugu noiz arte, baina saio jator bat ingo dugu, eta ia, aurrekon pixkata gobi hau benitzen, da ia, buelta mateion sentsazio horrire. Ostia, ez ditela harrapau isa kutsa komandoa ez dit harrapau. Oan bai. Aupa ilargi, aupa ibaios, elkarri kaixo esan, mesedez. Eta astera goaz lagunok. Beti okorreko botoi emateiot, switchak inoitutan hau, eta A eta B, beti kontu iguala deu, lagunok. A eta B alderantziz daude Switchen eta isa boxen, isa kutxan. Orduan, hori nola soluzionatu behar deu, arazo hori? PlayStationekin problemaik ez do, baina hemen problema da, netzako Nintendoa agintzeuna eta Microsoftek bere atzetik jomarko loke. Argita garbi diotsuet, nazkauta nago, bat eta bestekin nazten. PlayStationakin jarrapauta duket. Parranda sierpinskin. Baina lagunok benetan. Baina isa kutsa bizirik dago. Mandoa bizirik dago. Eta problema bada. Eta nik ja Nintendo eta PlayStationen artean moldatzen nahi zuen. Gero ordenaren jokatzeko hartzen mandoa eharra dela, guztia zait. Baina problema bidake, zeti dauzki alrebes A, B, isa eta Y zeak Nintendok eta isa kutsak. Ze pasatzea? Ekaitza. Bizar luze lerden hori. Ongitorri, gabon. Aitzakik, aktsitsak mando batin edo beste... Horre, kaben dios, tapau iteit. OBS-ek tapau iteit. Markatu. Oan bai. Txata nola ondo ikusten. Aitzakik atzitsak mando batin edo bestin, beti atztsitx. Atztsitsak beti atztsitx. Eta zizupe, bizarra non kendu duzu? Ez kendu. Hor dago. Ez kendu bai. Ez dakit arreglatzen, problema hauket bizarrakin. Guztia zait bizarrakin ibiltzea, baina ez dakit konpontzen, enaiz ekaitza, eta ekaitza eta zizupe, fight, bizar, guda. Ez, ekaitza jutzuko dut bizarren olimpoa, ze beak bezain bezalako elegantzekin eramatea oso zaila. Eta ez dakit, gabon ekaitza peregrinu, ez dakit konpontzen, problema hauket, luzatze zait, eta hasieran ondo, baina ja pixka gehiago luzatzeanen arazo dauzket, ez dakit konponketa egiten. Egol bizargien baten, ahumorko eta egun baten, da beha izan, bueno, eakutxen azu, teknika, berriz ez itzultzeko ona, baina, bueno, dana mozte eta listo. Olioa jarri eta zepilo batekin eman, eta listo. Bai, baina, zeitezu, ekaitza mesez, luzetxo dukozunean moztuko duzu. Errebelde hartze zaizu. Errebelde, nahi dezaitena da, dana luzatu ezela, eta ia gehatzea, eskaz gehatzea. Eta ekaitza, zu zaitezu, bibotea noski moztu ingozu ez? Osea, bibotea gutxitu ingozu hemendik ez? Eta danetik gutxitu eta azpitik ustezu luzego ez? Hola da kontua? Ez da jakiten nola... Eta
Eta baukete berez habilidadea gure izekin ze hileatan anik moztete, baina teoria falta zait bizarraken, ez dakit ondo nola egiten, tutoriala ikusi horko ditut. Batzutan bakarrik bigotea mozten dut bai, esaten duzun moduan. Horri orain grooming deitzen zaio, ezta? Ze, bizarra konpontzei? Grooming! Oire baldeu? Bueno, no lagunak. A ber, nun gindoa zen? Nun gindoa zen? Ibaios, nun gindoa zen? Hau zertzan? Utzi leku hau, bai. Aholku edarra. Nun gindoa zen, sartu nintzen leku baten kriston jendetza zebilena eta egurra jaso nun. Hemendik zan, hortik gora zan. Goazen ikustea zer dauketen eskura. Eta bizarra nola egiten den tutorial asko dago, erreza da. Bide batez, Gabon guztioi, ez dudala ezer esan. Gabon zuri ere, ekaitza. Googleek ez esan dit. Oso gauza iluna da grooming hori. Ara, zeotea. Gaixua, hasi baino lehen ja behai galdezka. Bai, ja directamente Ibaios kontuatu naiz, ez dauketela burua jokuntan ondo pentsatzeko, eta zuzenen esaia zuzuk. Aurrea, atzea, noa jun, piskat gidana zazu. Erabilera bakarreko zorabiatzailea. Bai, aurrera biltzen hasi nintzen da, etzan oso ondo atera. Bale, bala bakarrak indako revolverra, beraz, kendungo dugu. Eskopeta, balai gabe daukeu. Pistola, balaken bai. Baldaukeu munizioa revolverrantzat. Ez daukeu, Beraz, pistola hartuko, pixkat pistola, baina hartengo dugu. Eta pistolan munizioa, bai, 10mm. Ez ditut gastatuko erabilera bakarreko zorabiatzaileak, ze Ibaiosek esan zian oso onak ziala, baina gero, horre aurkari nahiko gorra daude eta ez zituen golpe bakarrakin hiltzen, da piskali hau nintzen hor, eta 3 eslot utzi nahi ditut, beraz, hola seiko dugu. Gorde ingo, gero berdin juteko, akaso hilengo naiz, onar dezadan, lehen bailen. Aurrekon doble molorek esan zian, Ronaldinho nahi bernula hor, eta guztetarra zuizeukela. Bale, ustek, grumin hori da, Ostia, gorra asuntoa. Gaixua, hasi baino lehen jabe galdezka. Egon, ekaitza! Ez dakit zein zen bila nabilen hitza. Ahaztu ezagun kontu hori. Jokoa amaituko du eta ez ditu gastatuko. Ja, hori ere egia da, Hori Soulsetan asko gertatzen zait. Gauza batzuk dira momentun erabiltzeko la gastau iteanak eta azkenen ez ditut inoiz erabiltzen. Beti momentua proposan bila eta... Baina bai, Ibaios, grooming esaten zaio bizarraren mobidari. Beraz arrazo izanon. Kontzeptu desberdinak nahaztu direla. Venga, hemen gora zan edo ez dakit seguro. Hor beste ez Hostia, nola zan, koklearra begin gauza. Gune ez euklidearra. Nagusi. Aupa, Eider Gorro, zemuz gea. Por cierto, gustatu altzaizun bialdu nizun kantu hori. Entzun altzen hon. Bai, kontzatu garen astu direla. Aupa, euklidarra. Aupa, Eider Gorro, Gabon, sexy. Joder. Euklidiarra. Gune ez euklidiarran asuntokin. Bueno, erregina. Lehen egunean... Bale, bain guatzen aiz nungin doazen bai. Lehen egunean koroatu zuten. Egunik luzenean etzen ezer gertatu. Urrengo egunean ezkondu zen. Azken egunean bere burua hil zuen. Bale, hemen puzzle bateako balio dugu, baina puzzle hontako materiala falta dugu. Okeraz banao. Eskutan jartzeko gauza gehiago faltaia, zorrotzi gendun eraztuna. Beraz beste norabide baten gendua zen. Euklidear honekin nahastuko naiz erki. Hemen erdira salto inberko oteten azkenan, momentun batan. Eta benga. Por cierto, lagunok, Discord erabiltzazue? Gaur hasi naiz erabiltzen, gamer hauntxean komunidaden sartu naiz. Ez dut ezea hundik ulertu, Discord hori zeitean hor.
Itzein, ez? Itzein daike testu bidez, da audio bidez da olare bai, eta gero zerbitzari daude jokatzeko eta hola, baina erabiltzaldezue benetan gauza hori. Gabon ilargi guapa. Bai, entzun dut hainbat alditan gustatu ere bai. Ahotsa hobetzen zaidanean, ea zerbait pentsatzen dudan. Ze ondo, asko posten naiz. Ni saiatuko naiz euskerazko bersio bat prepatzen. Eta bialduko izut zoze. Nik nerera dauket kantu gola inglesetik kantu gitzultzeko. Ez naiz bate literala izaten, beti saiatzen naiz originalak dauken rolloa pixkat errespetatzen, baina gero fonetiko kita hola, hobeto tortze zaizkian gauzak sartzen. Ia zerbait iteten nik eta bialdeko izutu. Noizbait erabili izan dut, baina ez dut ulertzen, edo ez zait gustatzen. Edo biak batera, ez da ibaioz. Googleen elkarrekin zuzeneko egiten komunikatzeko erabiltzen genuen, eta guztioi entzuteko zuzenekotan. Ea garai hori bueltatzean, ilargi? Garai hori ez da bueltatuko, baina ea ohitura hori bueltatzean? Oze! Ia pixkat aurre egiten joku honetan ze ikustezue. Beti izketan nahi naiz, ez eta aurreatzen, da, 17 ordu damak izkit eta baindik bigarren kapitulon joa. Igual rekorre ingoet, zuzeneko ordu gehiena pasatzeko joku honekin. Ostia, ikusteko alitzake, beste streamer batzuk zenba denboran pasau duen. Ikusteko alitzake, ze rekorra itekotan, Zazio berritxu, oso berritxu. Bale, mapaik ez, adoreik ez, nora goaz. Horbeste estarri doilor hori, hemen giltza behar da, hemendik gora goaz, eta hemendik bada bideik ez. Ez uste gora joan behar nuen nik, edo bai ez dakit. Lehen gutxi situatzen naiz da baina gune ez euklidiarrakin asunto gorra. Jokoan Discorden baino galduagoa tasiozu dupe. Ze gizalarru, Jon Liz. Ze gizanarru, adiskide. Aspaldiko, ondo bizialgea. Ni antzuela juten naiz tarteka, Horren ize bargikinen saiatzen, da horrekoan kontzertutxoare egin duen. Irimo biziriken mobida hortan, da ez zintudan ikusi. Zemuz, noski lanpetuta biliko zen, noski bakigu zen lanetan zabiltzan, da zen ordutan porai biltzeko eginkizuna, eta zemuz zabiltza espaldiko. Irekizen duten ate guztiak, Gabon Joliz, uren itzalako ezin ikusi. Ez dakit ate guztiak irekin itun. Kontuz. Dale, hau zertzan, hau ja egin duen puzlea bada. Bai, hau egin duen. Hemen ja egin dago inberrekoa. Irratiarekin lortu zenituen kode horiekin. Egi da, igual, karo, bat baino goio zean. Igual ez. Egun eskalian eta gabo ez etxian, lehengo kontrara. Hauxe. Epa. Pentagonoa. Hoi da. Ostia, kuaderno atera berdet. Beste aldetik irekitzen da. Bale, beste pixu antzan, bale. Beste solairu antzan. Irekin unatea, eta hortik zeon movida serioa zeonan. Ronaldinho nahi meraten lekua. Pentsatzen nahi naiz. Haupate efe, ongietorri, izamuz geha. Pentsatzen nahi naiz, hau bukauta gero, bildurazko beste joku bat itea, alo loko. Soma Zital Edition, Zitalen itzulpena, eta probatzekotan nau. Ia ondo babilen ordena horren, Zitalkok esan dit bere ustez baietz, funtzionatuko gula. Beraz, argi, ze Soma joku horrei kriston itxura hartzeiot. Kriston itxura. Iepa. Ta zizupeta ilargi, noizko milu zera? Ze galdera da hori, Jon Liz? Milu zera? Bueno. Erotu algea, Ez, nien naiz zalea, enaiz milu zalea, enaiz horrekorren konkurso zalea.
Eta ilargi, igual ni baino gehiago horren zalea, baina telebistan ateatzeko zalea ez dut uste izangoanik. Ez dut uste behar zentuta. Kontu zuen, lagunok, kontu zuen, Ronaldinho. Ronaldinho hemen da. Bale, hemen jalea dago, Ronaldinhoren egingo dugu berez ere, kontuz. Iskin egin dio bikain moldatu da. Bikain moldatu da, irratia piztuta, itzaldezagun, mesedez. Lata ematen egiko bestela. Gamelun propaganda pixka ditea. Hori behar deu gamelun propaganda egia esan. Ondo gozan Miguel zen jutea gamelun kamisetakin nola eta aitea. Baina, ba ez. Gaur bai, eta noiz aterako da hurrengo gamelun atala? Hori da, kamisetarekin. Ba, TFE. Leicester espero duz, ereneun grabatu gendun atal berria, eta ite du audio grabatzea gaurrena, eta gero ba, bat edo bestea normalen ilargi izatea edizio egiteuna, eta oain gontan nahi tokatu zait edizio egitea, eta espero dut, ba, azte beten buruan edola argitaratzea. Baina luze guntzen saioa, gero gameplay propiok sartu nahi ditugu iruditan, eta hori grabatzekotan, eta bueno, ba espero dela izteratzea. Hori da, kamisetarekin. Gameluz jantzita. Gonbidatu berri batekin atal berria. Hori da, gonbidatu bat izan zen. Gonbidatu bat etorri zen, eta beak gameplaya bialdo behar dit, eta gero nik edizioen behar dit, eta atal interesante dator. Zindagit, Miguel jute banaiz, gamelun kamisetakin jongo naizela. Ona Jon Liz, guk emango izau kamiseta. Ez daukegu, baina junda gamelun kamisetakin azaltzeko zea bali maukezu, kamiseta gure kontu. Teaser moduan. Jon Liz, nota hartu dizugu. Ederra. Noizbait ontzea, zuetza noizbait on Jon Liz Milu zen? O ametsa indat. Atea ireki duzu, bale, kontuz. Bueno, kontzentran adin pixkat. Eske, ambiente orduan hasi naizean, zuzeneko egiten da, hemen, ambientillo. Ederra, Jon Liz, keba. Bale, hau zer da, zulo hexadon alba dago, eta danak esaun aladia ikustean ez, eta bakoitzak planeta baten zeinu hauke. Orduan, hexagonok lortu gaiteu, bakoitza planeta batena. Hor jartzeko piezak izango jamateun ez? Ea ba. Hemen zer dago? Hemen aurkarik azalduko ja, fijo, ez. Vale. Bat badaukazu. Hombre! Berriz hemen nago, hau beste bada. Ez berriz hemen nago, bale. Uste nun besta solero baten neola. Lia hoi naiz. Bale, hemen daukeu kantu bat iteko muko poema. Oso politia. Apuntatu inberaturrena. Eta... Ibai, bali maukezu dokumentu baten jokuan testua, gustu hartuko nuke dokumentu hori. Testua irakurtzeko, inspiratzeko pixka poemakin, kantuk egiteko, eta bar. Hoi memore, ja, Ibaios. Baina beno, beranduago egin dezake hori. Bai, hoi da, bai. Biltzen jute ganainen ez, esan pentsatzete beste baul hortan gorota izango dela. Orduan, ba, karriko dugu, berandugo. Bale, oza, hemen ja egun da, nago ez da gizema taldiz. Hemen giltza bat behar dut, eta giltza hori igual bauket? Ostia, eski, enaiz situatzen, baina bate enaiz situatzen, Abertzer daukegun hemen. Giltza ez, hau bai, plaka. Ostia, hori aspalditea, auket gainea, Betikotasunaren plaka. Joe, ba, plaka biltzen hasi behar dugu, Eta giltza bat falta dugu hor... Dios, a ver, nola situatzen aizen hemen. Epa. Ibai ozen dokumentua lagunok. Honmen favoreat eskatu behar diot ilargiri. Ilargi, bialduko jazu zea. Esteka hori telegrametik.
GitHub ventana, menudos frikis informáticos, no? Ba, eskerrik asko, Ibaios, eskerrik asko. Eta gero hartuko eta. Nondik noa goaz. Mendik etorreko nintzen, noski. Ez. Git labera pasako dut. Hau da. Jak! Vale, bat jarri deu. Bertsio kontrola odolean daramat, dio Ibaios jaunak. Vale, gela hontan kontu hondikin ibili gerda. Bitu Ronaldinho, Taka Ronaldinho. Ostia, jaso indet golpea. Horrek emanin zaman. Hor, hemen arazo duzko. Eta ez dut gorde. Jak, Ronaldinho bizkor ibili da jaun Andreok. Irrati hori mesedez. Margolana ondatua dago, ezagutezina da. Bidali izut esteka Telegramen izateko, Ibaios eus itzulpena eta Josupe. Eskerrik asko, Ilargi, eskerrik asko, Ibaios. Eskerrik asko zuentzako. Lamikaina Ibaios, arrotu zea eta eman zaitu galanta. Ies egindakoak bat. Alinaren egunerokoa. Alina! Zer diozu, Alina? Zenbat denbora dara hemen behean? Bero pixka daukot. Nola iritsi nintzen ona? Non dago leku hau eta zergatik nago hemen? Ba, ik jakingoen, Alina? Nei galdezkagoen? Nire memoria hain nahasia dago? Betidanik hemen izan banintz bezala, betiko. Nire hilea ere gutxinaka zuritzen ari da, sartzen gure Alina. Bueno, baina... hasieran arian ezenan, Alina, ze pasatua. Gogoratzen dut nire izena, eta nire bizitza. Baina baita beste izen bat, eta beste bizitza bat ere. Eta badirudi, hemen zenbat eta luzaroago egon bi bizitzak banatzen dituen lerroa, orduan eta lausoagoa dela. Ostia, Alina... ¿Qué pasó? Sendaten berko nuke. Hemen zer dago? Intxentxua! Ni intxentxu zalea naiz, baina gutxitan jartzet, zehaztu itezait hor dauketela. Granada kartutxoak hartu? Bai! Eta bagen nuken granada jaurtitzailea edo? Kontuz, jaun Andreok! Ostia, eske, azte bali manaiz... Nor da Alina? Ibaios, nor da Alina? Kampuan bero ta umel. Azte bali manaiz irrati asunto ditan... Egurra mangoia ez dit ematen denbora hor konpoketa horietan azteko. Horrena, gela hontatik raus pasatzea, ez da, Ibaios, egin iez, bai, eskerrik asko. Nor da Alina? Alina hasieran arian ezan? Eta baina Alina da? Ze asunto dago? Alina gestalt. Alina gure gestalta da berez. Gure gestalt kidea. Gu ez gea bere kopia bat. Ze... Gu kopia asko dauden kopia baten kopia gea. Edo kopia asko izan dituen original baten kopia gea. Ez Alinan kopia. Alina gure lankidea zan. Ez dituzutenak hil behar derrigorrez. Ez zara Bibi. Zein da Bibi? Ibaios. Egin iez jartzen badu, korri. Ibaioseko jartzen balin badu. Kopian kopia kopiatua. Eta... Markoko plakak metamorfosia dio. Ojo. Bibi Netanyahu. Ez nekin Bibi zenazunek. Iesi merkoet.
ies inberkoet. Kontuz. Iskin, jaun Andreok. Ufa, nun nabil. Egurra jasotzen, kontuz. Segi. Eriotza. Eta ez neuken gorde eta... Pantalla urdina. Ez neuken gordeta. Baina zer egin duzu ba? Bai, askoik ez. Egiari zor, askoik ez. Alinan mezu irakurri, eta... Zea, plaka sartu dut bere lekun. Atetik irtetean norabide aldatzen da, horregatik nahaztu zara. Igual. Ez naiz nahaztu, ataska huin ez da gizertu den. Eskubik aldea junbaren honor. Enaiz goatzen nundi sartu nahi zen, baina bakit gela horren egitura nola da eskubik aldea junbar nula. Plaka berri sartu horko dugu ez? Bai, plaka sartuko dugu. Pistola aukeu. Kartutxok hartu ditut. Kartutxok, baina zerrentzat kartutxok. Bengaladun pistola, honentzako ez zian ez, granada kartutxok zian. Bengaladun pistola eta bengaladun kartutxok. Honekin zegite, larri aldirako bengala... Ostia, igual bota barko nuke gela hortan, zea, ez danak akatze ditun... Suposo bitet danak akatuko ditula. Honek? Ez honek ez. Etxaiak erra usteko erabil daiteke. Ostia, hau botatzea lehin baet, jata... Atetik irtetan hori ditu aldatzen da, erasorako. Bueno. Lasaitu gaitezen pixkat. Kolibria daudenean ez dakizun non dagoen benetako txaia. Vale. Gela hortan atzalare etzeon zer egin handik, ez? Agian asmatuko duzu, baina ikusten duzuna ez da realitatea. Jeseus. Alare etzeon gela hortan movida handik, ez? Movida bai, baina... Ez dut uste guain junberreko danik leku hori. Baina bergoatzen aizen nundidan, Jesas. Pasaukoten di joku egun ematen. Que nora goaz, Jan Andreok, nora goaz. Nun sartu bertzen hau. Ufa, lio, Hau nahi da liauta, ez? Nik berez, baina ez nuke pixua gora junberra. Liau iten ez. Ez nuke junberra gora. Baina gora noa. Bai, pasako zu baina ibai osi ezker. Hau, abisua. Bertan dagoen. Ostia, hemen bidea direkikoa ez dakizen hiltze deunen, eta ez geha inorrakatzen ez geha. Ez geha ondo hai, ez geha ondo hai. Lagunok ez geha ondo hai. Zeo zeintzazue? Akaso mapa bat egin beharko duzu paperean. Egi esan da, orain nire nahiko galdutan nago. Eta gero guri irekutsi moraztu dako mapa. Badakik teraztunena asmatu behar duzula, baina gauza falta zaizkizu. Bai. Material falta naharmen auket. Kontuz. Dios. Kontuz. Ufa. Zeatik hain hemendik pasatzen, honea etorri nahi nun. Baina beste bideo da honea etortzeko. Oandik iriki gabe dauketen bidea da horretik lehunaiz, bale, lasai, eta zio. Itzali irrati eta zio mesedez, Ate iriki duzu, bale, horretik ezin honet horri, bale. Lasaitu gaita izan da, no pixkat. Eta hemen, ez dago, ez. Hemen bat berago, bale, pixka situatzen nahi naiz, Baina, solairu asuntoa ze? Ez euklidearra da. Noski, solairu asuntoa. Era bat ez euklidearra solairu asuntoa. Gorde eta lasaitu. Ondo. Bai, oso ondo, baina ez dakit nundi jarraitu behar duten, ostia. Solairu asuntua bai? Solairu bat igo,
Eta gero jetxi naiz. Beste ate horiek iriki baitut, baina eski ez da nun dauden. Eta gero jetxi naiz, jetxi gabe. Solairu asuntoa Euklide hartuta dago, izan daiteke. Hemen gehala berriz, hostia. Hemen ez dago beste bideik. Vale. Oen jun nahi dut, leku batea frekuentziekin lortu nituen kodigoiek sartzeko eta ate gehiago irekitzeko. Baina hori nuntzan, hasierako lekuntzan, solairu bat gorago, solairu asuntoa zentzui bali mauke, oendik, eta guazen gora, bai. Hemendik ez da bideik ez. Vale, gora jongo gea. Lehen bera jisteko ate bat azaldu zaizuzta. Bai? Ez esango nuke, baina posible da, posible da nahi zenterau. Iritsi nahi dut. Honea baina etzan hau ez? Hau dia inda neuken. Hemen, erdian. Bale, jaja. Ze, bale, jaja, ze. Hemen di balda bideik. Hostia. Dios! Ronaldinho! Baina hor ezkerrera, Juan, musrodetik ezkerrera. Horrean nahi nun, baina bat erdin jarri zeit eta bildurtu inaiz. Joder. Berez bada bidea uste dut. Venga, guazen, total, hiltzo animal behar hilite naiz. Zein arazoa. Bai, Ronaldinho, bai! Kontuz. Kontuz lagunok. Ekipatu. Tapiztu. Me cago en Dios. Zer da hau? Jaun Andreok zer da hau? Jaun Andreok zer da hau, kontuz. Kontuz Ronaldinho, badoa. Bai, mesedez dazkar. Zer da hau hemen, esto... Ufa. Zer da hori? Bai, eraztuna. Bale, hartu eta bagoaz. Beste izer ez da hemen, kontuz. Hemen bera ez da ezer. Ostia, hor zoze dago. Objektu daude gela hontane. Meko hauen, Dios. No, etorri naiz, ez. Horre objektu matzeon. Kontuz. Bendegala kartutxok ez, oien nun behar, ostia. Kontuz, postea. Bai, zo sartuet. Ostia, noa sartu naiz, noaz. Me caben, dio. Joder. Guazen. Hor zo zeutziet, baina... Hor... Hori zer da? Ez dut lekuik zurezko panpeina hartzeko, no me jodas. No. Ta hor objektu bat dago. Hartu inberko nuke objektu hori, joder. Ez duzu hartu. Panpeina hori behar dugu, ez? Panpeina hori behar dugu. Bitxoen, gaztatxalien bat hemen... Konpontzea da bakioa gaztatzeko munengo naiz, ez? Bueno, ez da golpi jasoetan. Nola zan osasuna behitzeko kontu ba... Adi, bai, hartu bildurripe eta zio. Oain, slot bat gehiago dauket, eta hori hartu dikeu. Estresak, keba? Kontuz. Jak Ronaldinho. Hor zer da. Hartu. Bai, konpontzea da bakia, kakazarrak. Baina ez dauket lekuik berrize. Tonto nahi netoina. Joder. Bueno, bai, espraia dago zuzu berko dugu baina. Joder, hau gastua lagunok. Hau errekurtso gastua. Joder. Guazen lagunok.
Bai, bai, oh! Bueno. Eta panpina... Nun erabiltzeko zen panpina. Bai, eraztu nana saiatuko ga. Hemendik ez da, joder. Panpinana... Ze asunto zen panpinana? Zate daukat soinu hori, irratia piztuta dago, joder. Desagradable, da jartzen asuntua. Venga la cartucho fuera. Escopeta hartxo fuera. Bueno, igual escopeta hartu behar dut. Bala tonto beharren. Eraztuna hartu. Sendatzeko zoze bai. Mesedez, sendatzeko zoze. Bai, autoinjektorea. Zurezko panpina txikia. Zertakotea panpina hori? Hartu injekzioa eta ekipatu, horrela ez zara hilko. Bai, baina ja ezin dut ekipatu ez erabiltzen dut eta. Gorde ezagun, bai. Eta... Ez berdin dio. Zitalisko. Kaixo, zitalko. Gabon. Zitalko, orduan... Zuk uste soma ondo biliko ala ordenadore honetan? Ze nahiko nuke jokatu. Eta no etorri nahi zoen. Bat ere fundamenturik gabe. No etorri naiz. Zeratik etorri nahi zoen, ez dakit. Potru ikututen, zitalko. Hemen hau dago. Arrabasoen oroitarriak igadurak izenak irakurkaitz bihurtu ditu. Hau hemen dago, Ez dakik zertakoan. Hemen esplikazioa eskaintza. Eta iluntasunean hildako opari eskainiko zaie. Argi bat eta bizigarri sakratuak. Hala aurkituko baitute leku madarikatu honetatik irteteko bidea. Bale, argio aukeu. Eta bizigarri sakratuak... intzentsua piztu beharko da. Ostia, baina intzentsua bauket. Hartu inden duen baiten, baina hili naiz da gero ez dut berriz hartu, ez? Holako joa da maten dut. Esaten un argie, hau izango zela argie, baina ez, intzentsua egoal, ez? Gabon ondartzok. Ez duzu hartu. Eneuken lekuik, beste punta hartan zan, Leku pixka komplikatun dago. Baina, ondo enitzen ez, intzentsua hil eginda. Bai, ez usten nun. Baina hori horrengo zutzi. Ados. Bale, ez da gindu honi joan. Argita garri esango izuet. Jun nahi dut, Jun nahi dut, eraztunan lekura. Guazen eraztunan lekura, tasio. Hemen dibera. Eta gero, mendik da ez. Aurrea jomerot ez, eraztunan lekua joteko. Hala, berbiztu zaigu, zerri hoi. Horretziko dugu berbizturik. Ez da mendik. Hortik ez da. Pistoli. Hor da ulun pietxo. Eskumatik. Etzen. Tiro batzu botako ezkiot personaje horri. Ez dut hartu pistola, ze fundamentu da hau?
eskumatik etzen? Hemendik... Vale, bai. Ba, ni noan joa pistola gabe erotu algea, eta xio. Gaina eskopeta hartuko ez... Bauzko eskopetantzako balak, bai, kartutxok. Ekipa dezagun, birkargatu, eta ekipatu, jaun Andreok. Bai, hemendik, bai. Hau berpizten goia, momenton baten. Hemen gora. A ber, nola zan? Etxen, ze objektu dauket, eraztuna, sugearen eraztuna, ja berdez egineko eraztun leuna, bere isatxa, ozkatzen duen sugearen itxura hartzeko diseinatua. Aztertu ezagun pixka gehiago. Uroborosa dirudi, betikotasunaren sugea ere deitu izan dena. Uroborosa. Baldauke inskripzioik barrun ez. Beraz, nola zen hau? Lehen egunean koroatu zuten. Egunik luzenean, etzen ezer gertatu. Hurrengo egunean ezkondu zen. Azken egunean bere burua hil zuen. Azkenengon jarri berdi hau uroborosa. Bai? Karo, gauza gehiago faltaia. Eraztun gehiago faltaia. Nik uste, ez? Atz guztitako beharko du. Lehen unean koroatu zuten. Erreginan eraztuna, holako zeze, erreginarena falta zaizuela uste dut. Egunik luzenean, etzen ezer gertatu. Hori utxik utziko dugu. Eta, bai. Beste eraztun baten bila joan behar dugu. Jo, nik esango nuke, aten bat falta dela kodigo hori sartzeko, baina ez da aurkitzen ate hori. Arre, dios. Uroborosa bere buztanari aginka egiten dion sugea da. Eta horregatik bere burua hil zuen hortan, uroborosa jarri gartzen. Uste torrendo hiltzala. Eta bai no jongo naiz, la hostia. Mapai gabe, Ez da gino ajun. Lehenengo, akatu ezagun gixaxo. Seko! Kargatzeko nola da, arma kargatzeko? Erre bat? Bai, joak. Horre biltzen nintzen menua sartzen da, ridikulo egiten, joder, erre bat egin beharren. Nora ezean, Tasio, nora ezean, galduta erabat. Gela hontan beste ezer ez egoteare. Begiratzen diodanean buruko mina hasten zait. Etzen oso ondo ikusten, baina bai, burua guztana jaten ikusten da markatuta. Te voy a dejar seco World Project. Seko. Agian ez da hain idea txarra mapan antzeko bat marraztea. Uzkiaren gelan ez dizu behera joaten uzten, ez da? Proba dezagun. Bai, egi da, azutan euken. Azutan euken salto inbehar da hor bera. Bai. Gorde inbehar nun. Kontuz jaun Andreok. Asunto dago hemen, Isa da, ez? Bueno, zer da hau? Bos bada o zer da? Ta Isa, no. Hau nola katu behar dugu monstro hau. Isa, zein behar dugu monstro honekin? Hilko alaiz!
Bala egabe gaunez, me cabe Dios! Isa! Zeo zeintzan, Isa? Bala egabe gaunezela, posible alda? Joder... kargatu leike, me caben dio. Joder, ontsa ikasi ez da birkargatzen da. Ilai! Remata hoi marron lurrentze honen. Koldartu inaiz. Hostia. Bala batzuk, ozoz, joku. Ufa. Asunto beltza, Asunto beltza, hemen bala igabe gehatzea. Ez da idea ikonena izan. Isa, bala batzuk, ozoz, fabrikatu, edo... Hostia... Oso ondo, bai, Isa da, bai, hortan ondo. Anan, Isa, emaion! Isa! Eskopetan atzera kolpek Isa egurra eman dio. Bueno... Isa! Bueno! Gainditu deu, Isai esker! Aupa! A ber, nola kortzea izu muztu batea balago etortzea? Jo, bane uzken, la hostia, sortzi kartutxo dola, baina... Claro, zeinek esango zian nahi mustra bat zeola hor. Gorde! Gorde noiz esan diazu. TF, noiz esan diazu gordatzeko. Etorri aurretik gorde behar nuen, ez? Bai. Bota granadak. Errementa. A ber, nola kortzea izu muztu batea balago etortzea? Isa, hoi fundamentua, baina bain gorde. Bai, hori garbi do. Hau zer da? Termitazko bengala, bai. Behan du, baina bai, eskarrik asko. 10 milimetroko munizioa, hoi sobran dukeu. Bueno, osatuko dugu pixkate ekipamendua, eta gero gordekoet. Eskopeta momentuz fuera, ez dauku balaik. Panpina hori daukeu. Beste objetu materamateko mukoa. Kartutxo ugari eta sendagaiak gutxi. Bale, ze arma hartukoet? Kartutxozko bengalan asunto hartukoet? Venga. Eta bengalak gehiago bozkeu. Termitazko bengalak... zorabiatzaileare baukeu. Hau ez da horrekin erabiltzeko, ez? Bengala un pistolakin erabiltzeko edo bai. 26 milimetrokok. Oio bauzkeu. A ber, Nitro Express. Bengalen munizioa oso gutxi daukazula uste dut. Atzera eta sendatu. Bai, sendagaia faltaet. Zin dut sendatu momentu honetan. Joa, pistola normal hartu urko du. Revolverra bala bakarrakin do. Venga, pistola. Eta munizioa 10 milimetrokoa hartuko dugu. Eta ez dakit hauek hartu da, zenbat leku dauzket. 3 slot. Zoreiatzaile hartuko. Baina, momentuz ez. Oze. Eske gero, falta izatea gero. Bueno, momentuz goazen hola. Kargatu ingo dugu, ekipatu eta kargatu. Gorde. Isa gaixoak gureatik sakrifikatu inda. Baina, bueno, bentsat nola bala salbatu gea bos hortan. Isa, ez da esnatuko. Ez da esnatuko, ostia, hau pixka fuerte izan da, Ez da esnatuko momentuz, ez? Bale, hemen 2 bide. Ez, 3 bide. Ja, hemen, bale, hemen hau sartu gara dut, eta hortako kuaderno milak marat. Slot txokolatie. No, txokolatie.
Hemen geha lagunok. Hemen geha lagunok. Bermioko txokolate marka edo zer da hori? Slot. Bueno. Kuadernoa, hemen dugu. Zenbat gauza idazti duten kuaderno honetan azken aldein. Besike ja, no seke... Vale, hau pentagonoa da. Ah, pentagonoa, behitu ze ondo okuten egin da pentagonoa. Behitu ze ondo okuten egin da pentagonoa. Belarri dun pentagonoa gotzata. Esmatzea alde eta zio. Belarri dun pentagonoa, jak? Zuzeneko hasi horretik kuadernoa noiz agertu zain. Belarri duna. Bai. Iguala. Beraz. Txak. Txak. Eta txak. Ta venga. Opa kuaderno. Ba, aurrera lagunok. Gordengo dugu, aurrera segi horretik. Sendatzea dabaki bat elitzeke bate ezketorriko, baina eske sendatzea dabaki asko gastatzen ditut eta munizio gutxi gastatzate. Kontuatzen naiz hortaz, lasai. Hori bali bat zuen kezka, lasai. Vale, hemen jaleito dago eta materialare bai. Vale, ikuska ezagun gela bakoitzen zer daun. Hemen jaleito dago eta materialare bai. Ostia, baina noa etorria, noa jetxigea, dios. Hemen ze lasaitasun pixkato. Hor... Ah, hau zer da, bosa indeun gela da. Igual bai ez. Bai, hau bosa ingela da, hemen ez dago ezer. Bai, hace festa. Nahi. Kai. Ba, ber. Bai. Ba, ber. Hemen dikasikoa. Tiro batzuk. Bengo batik. Oh! Dios. Vale, bestea, akatu enberdeu. Ah, ez akatu da, bea. Nire oso fin ibili. Munizio gehiago, bai. Baina sendatzea da baki bat oso zen. Nitro Express munizioa eta arma non dugu horrentzat. Ufa. Bueno. Zer da hau jaun Andreok? Baina no, nun sartzen nahi geha? Hau zer da? Pentagono oitako bat behar da? Orekaren plaka hartu? Ah, hartu! Jak! Ez, jarri ez, hartu. No jodas. Ups. Not so quick. Kakazarra. Eta beste plaka bat jartzea izango litzak ez? Edo hau jarrikoet. Zurezko panpeina txikia geharke pasa. Jak! Ez. Hori non espero. Ba, ez du funtzionatu. Bere pixua auken zoze berko dugu. Eta ez da orekaren plaka. Pistola, agian? Pistola? Ez, pistola ez. Bideo honetik zabiltza, baina ez guztiz. Ba, nik uste zerbait behar dela.
antzeko pixu aukena. Baina ez dauket hemen, ez? Ez pistola, ez kartutxok, ez linterna, beste zerbait izango da. Arrizko plaka hexagonal astuna, osea zerbait astuna behar dugu. Ba, hostia. Nahiko Resident Evil, Asunto hau. Panpina hori ez dago osorik. Bale. Plaka hori lortzeko, ba, zerbait astuna sartu behar dugu hor. Joder. Bueno, pistola hartu eta guazen tiro batzu botatzea bain. Oh! Ez dakit baina hemen txekuko dituten zai, oze kristo. Igual Ronaldinho nahiteko. Ronaldinho! Bai, konpontzea da bakia, bai, beharrezkoa. Ufa. Bengala kartutxoak hartu. Eta hortik igo ingo gea, baina... Zait interesatzen igotzea guendik. Ondo ikusi hartemen zer dan. Jode, zain uzken. Zain uzken zerri horiek. Zoroiatzailea, lo otro... Bah. A ver, zer dau. Bah, lekuik ez. Oire ba aldeu. Oire ba aldeu. Hau kargatuta igual. Jode, kartutxoak eta hostik. Hau guzti balin baet, ezin dut zuntxitu. Jode, ezin dut utzi hor geroko. Hostia, Zoroiatzailea erabili. A ver. Ze falta zaio panpeinari, errusiarra dela ahaztu zaizue. Bai, ni pentsau dut, Igual... Eske panpeina azaldua beste nun baiten, ez? Igual beste zati bat, panpeina hundigo haukete... Zean, baulen. Pista nahi, bai os, larri esaten abil igual, ez, ondo. Ez, ondo, zenik ere bat ahaztua nun. Zorabiatzailea erabili. Bat daukazu eta leku utziko dizu libre. Bale, baina horrezkerretik etorri naiz da, hemen ia zer da hon. Ze, akaso... Zer da hori? Ze hostia da hau? Ze hostia da hau lagunok? Fatal error nik indetena lagunok. Ai ama. Bueno, bentsat gauzak inditut, baina dana leku bertan indat. Ez dauk eskatzeko dik. A ver, aklarazione. Goiko pixon zatitxo bat saltatu zenuen. Ibaioz, holako aklaraziok oso asko eskartzi dutela jakintzazu lehenbailen. Ba, jongo gea, momentu baten zatitxo hori berri zitea. Jode, nolatan bete zaiten beste zurezko panpina txikia hemen utzeko dugu momentuz. Beste panpin zati baten goa edo ez? Zurezko panpina txikia? Zurezko panpina handia? Ai lagunok! Etxon. Oiek, juntau erra daude. Jode, hortako ekipatu inberdia eta xio espaila aitezen, adiskide. Kombinatu. Jak. Oinarriak sao nola dauka. Nun jarriko dugu hori. Vale. Hau da, suizidatu dintzara. Eta horra saltzen da, ari ultrazorrotz bat dagoela, ez ukitzeko. Orain hiltzaituen monofilamentua. Hau da, suizidatu dintzara.
Oin behi izan dezakezula. Jak. Vale, Ibaioz ondo. Ondo Ibaioz da ondo ilargi. Vale, bain. Hau bakatuko dugu, gozo. Vale, akatu itzagun. Beitu ze ondo, zintzota jatortasio sudupe gaztea. Nitrospres munizioa utzingo dugu gero, zer bestela bete iteigu zea, bete iteigu inventarioa. Bai, zuzenen jongo gaurrena, pixka libratzea inventarioa. Munizioa eta sobrako mierda gutzi. Hau, ai, pistola utziet. Igual gehitxoa pistola ustea. O igual dara utziko eta lekuakin jongo naiz. Bueno, pistola harturko dut hasio. Hor bost slot daude. Vale, pistola eta munizioa hartuko dut, listo. Pistola kargatuko dugu, ez ekipatu merko horrena. Kargatu. Gorde. Eskerrik asko Ibaioz zure esplikazioak kristonak dira. Bai hoxe, gure aditua, itzultzailea eta aholku emailea, galanta gaina. Vale, hemen gaude, eta postutzen naiz. Eta hemen, Jack. Pieza bat falta zaio. Eta orain kakazarra ze pieza bat falta zaio. Hostia. Ikusiko duzu. Objektuak aztertu egin behar direla. Ibaioz lehendakari. Boi. Aurrera. Bi piezako panpeina errusiarak noiztik. Bai, egida. Bai, argita garbi pieza falta ez zaion. Baina, bueno, saiatu berrazion. Eta bai, aurkitzen duen beste pieza. Oain, ez dugu ezarrin, praktikan. Panpeina aztertzean esaten dizu ea zerbait falta zaion. Vale, eta oain. Hemen eraztuna duke hartzeko eta horrekin ja ate bat irikitze dugu goiko pixun. Vale, oain, Ronaldinho gautxo. Etzan hemen, oze. Sentatzea bakia, ondo. Hau gelatxungoa, ez. Hondik ez. Hau zer da? Bengala kartutxoak hartu, oantxe hortan ez, leku okine dute eraztunantzat. Eraztunan nuntzeon, ostia. Hori da bidea. Panpina aztertzen esaten dizu ea zerbait falta zaio. Hori da bidea. Baina kontuz, tasio. Ostia. Vale, txoin. Erabilera bakarreko zoriotzaileekin ostia tomen goi. Joder. Ostia, Vale, ele bat zan, ez? Sendatu, bai, sendatu naiz. Sendatu ditu bali maik horri. Indete nahi. A ber, lagunok, nuntzen eraztun ostia hori ba? Nuntzen eraztuna? Ze kristo? Hemen etzan, nuntzen eraztuna. Eskumako atea ez da irekitzen edo? Ze eskumako ate, hau! Ba, hemen egon naiz. Que puto lío. Ronald.
Ah, betxo? Ah, hemen ate bat dauta, nahi zenterau. Jode... Empanada... Bai, ondo... Hemen ez... Eta hemen... Ah, hemen gela txungoa dago, ez? Hemen gela txungoa dago... Uf, guazen hemendik, ja... Gimuztroen gelakoa... Vale, ondo... Ez! Me cago en Dios! Beste golpea jaso, tonto, Vale. Baina gero joan berko zara horra, noski, bai. Bai, noski. Vale, spraya, eskerrik asko. Spray hartu dugu, ate ireket dugu. Eta oain. Vale, oain kontutan hartu, hemendik bera joteko bidea daula. Gogoratu, Tasio, buru horrekin. Eta oain nundik zan. Hemendik etzan. Nundik zan eraztunan historia horta joteko. Ostia, hemendik zan ez? Etzan hemendik, ez? Oi. Ez. Etzan hemendik. Hemendik ez dut uste, baina bazpare paratu ingoet. Ez. Vale. Gordetzeko gela batetik gora da. Hemendik izan beharko luke. Joder, horre hemen nahi dela! Ufa, jaun Andreok. Bai, honen mapa kodernon itea esan diazue, baina ez editen honen mapa kodernon. Osea, ez Eukliderrak indabaldak izu ez zen ligodan. Nola ingo nuke. Horretik ez du behaiken mapain, ez honen mapa ikitik ez dago. Nola etorri naiz? Nundik etorri naiz honea? Zer da hau? Jaun Andreok? Botila txiki hartu? Bai? Zer da hau, jaun Andreok? Joan horra, garantzitsua. Bai, baina ez da nolatan azalduan bapaten hau. Ameslaria. Kartzela bat. Zeinetik iesbide bakarra eriotza den. Sakonean, ameslariak haragizko itxaso batean, itxaso gainean flotatzen du. Sakonean, ameslariak haragizko itxaso gainean flotatzen du. Zer da, horrazpiko hori da haragizko itxasoa? Ametxe baten gaude? Ametxe baten barron gaude? Begigorriak mundu berri bat du erditzen, beti erekotasunaren ametxetik. Eta ameslaria bere loaldian biratzen den aldiro, munduak ere bira egiten du, azkenean haragia baino gelditzen ez delarik. Bueno, zer da Jaun Andreok berriz irakurri nahi dut? Ameslaria. Flipante joko hau. Oi drama. Zer da hau, Jaun Andreok? Osea, hemen etzan da daun arrasto beltz horren amets bada dana. Bueno, zer da hau, Jaun Andreok? Zer da gela hau? Zer da gela hau ilagunok? Joder, Twitch. Latza. Zeatik? Txon. Nun daude ateko hain? Joder... Bera hortik. Vale. Bera hortik. Ardi latxa. Orduan argi dago dena, ezta? Ulertu duzu jokoaren historia. Ez dut ulertu, baina... Kriston interesa pizteit historiok, eta gustatzen zait narratiba mota hau, nahiz eta dena izen asko enpanatzen, asko gustatzen zait. Eta hemen eskumara.
Eskerrik asko, ibaios. Fuera. Botella txikia, likido garrenez betetakoa. Edukiak amoniako usain sendoa dauka, momentuz txulora eta aure bai momentuz. Gorde ingo deu. Bukaeran pasako dizudan bideoarekin ulertuko duzu 120 edo. Ba, bakizu ze izango litzaken politxa, igual bukaeran, ja jokoa bukatza dunen hemen zuzenekon bertan ikustea bideo hori eta komentatzea. Zer irutzaizu hori? Idea hona irutzaizu ibaioz. Eta hori, zuzenen ulertzen saiatzea eta dana. Linterna pizteko zein behartzen, ekipatu azteko. Vale. Nei bai. Bai, igual orduetik gora duka, Bai, baina presek ez dago izango nik uste. Eta hori gero igoleik YouTubea, ez? Beste bideo bate ikusten da komentatzen, hori asko kitau, ez? Eta arazoik horrekin, no ze. Erreginaren eskua, bale, bai, lehenengontzan, lehen egunean koroatu zuten. Eta hemen daukeuna da, erreginaren erazuna. Dana egin da dago hemen, egin da dago. Jack. Resident Evil. Bai. Jack jakintzaren plaka etxeako. Gozo Jon Andreok. Bai, erreakzioa. God save the queen. Txalo zaparra da, txatean. Txalo zaparra da ikaragarria. Eta aurrera goaz, baina nire arazo bakizu ezerrekin dauzkaten arazoik ondinak. Mapakin arazo itzela dauzkat. Ze oain bakin noa jo nahi jaten, baina naiz guatzen nundidan. Enez batzen nundidan. Plaka jartzeko gela hori. Ez que ez dago ideaik. Asmatu indet? Baina kasualiade utxez, zenez, guazen horkora eta aberze. Pausen azala esango nuke, ez? Bai. Bale. Bueno, seitik bi eta hirugarrenan nunda hon bakigu eta bakigu panpina behar deula hirugarrena lortzeko panpina zati bat falta zaigu. Nirez, bide txarra bakarri dakit. Ona. Bakigu panpina zati bat falta deula eta ez da kasualitatea izan, atzitxitzen memoria izan da. Arrazoi guztia daukezu. Ilargi, beste behin ere, arrazoi guztia daukezu. Bide batez. Iaios, bide batez, zer diozu bide batez? Bakigu beste joku bat euskeratu ezula, Death's Door, eta itxura bikaina dukela. Ibaios, da behon dizula berriz ere. Ez daukazula intzentsurik. Ja, eta intzentsua nuntzeon, uste bakitela nuntzeon. Ez nuen publitarterik egin nahi. Bai. Baki nun daun. Zea dago, frekuentzi gela hostia horren... Igual horre, bengala batzuk injutu alima naize. Eta jendea ia behingo zakatzea alimaet fundamentuz. Eta frekuentzina egin, beste gela hortatik intzentxo hartu, fundamentu pixkatein. Goazen ikustea ze munizio daukeun. Bengalakin hasi horrek fundamentu dut. Bengala dun pistola, ze bengala kartotxok hartu ditut, ez? Ozi dut hartu azkenen bai hartu ditut.
Bengala kartutxok eta hor eurra banatuko dugu. Plan bat da. Nitro ere bengala dira. Epa, nitro bengalak! Jaun Andreok. Kalibre handiko eta potentzialtuko 16 mm nitro express errifle munizio zulatzailea. PTF geruzaz estalia. PTFE geruzaz estalia. Gogor kolpatzen du. TFE. Noiztik zea nitro express munizioa estaltzeko geruza bat TFE. Ez genekin TFE asunto armamentistikon zenbiltzanik. Bai. Arma berri bat erabiltzea. Ba, genuen garaia, joder. Ostia, honek apuntatzuko ez dauken marraik. Wow, txistakoak. Bai, kriston inspirazioa. Kriston inspirazioa lagunok. Pena TF etzeola, momentu enten ematu honez. Baina aurrena esango diogu. Vale, oain hau daukeu, gorde indet, beraz bizitza jokatzea goaz gelaz zikin horta. Asmatuko banu bidea, la hostia litzake. Baina hemendik ez da, ze hemendik... Bai, hemendik da, bai, lagunok. Bai. Venga, eurra. Az gaitezen. Ahí va, venga la coscorra. Venga. Erredanok hor. Ose. Zerrilla. Hostia. Zasta. Venga, erretegira. Kargatu, banaka kargatzen da. Venga la. Oiek ja, betiako hilde aukerrez panago ez? Honek ze. Hala, gehiatu aiurtxe. Kieto. Bale, oain frekuentzekin asmatu inber dugu, lagunok. Bestela asunto txarra. Bale, zuterrebe, zitirbe, zezenbaki. Esaiazu ikustu alin bazu, eta nik ikustez balin bat. Where bist du, sterbe. Zenbaki bat azaldu daia, o ez? Sokarrat. Eundalorita mar. Venga, beste zenbaki bat. Where bist du? Fahler. Flos groizkende. Jusken los video. Zenbakia ondo txedez. Stirb. Badator zenbakia. Ikustu aldezue. 288. Ez dut ikusi, joder. Eundo goita mazazpi oain. Ez? Eundo mazazpi, beste bat ateako alaizter. Eundo mazazpi. Eundamabi. Amore emateko esaten dizute. Ez eta amore emango lagunok. Where bist du, hori alda where bist du. Amore emantzazu. Zin falta da. Eundamabi. Where bist du, der? Har! Where bist du? Ez ba? Hoffenglas. Oizer da, Hoffenglas. Edo horrelako zerbait. Gift auf. Zenbaki. Zertara etorri zara? Gib auf. Ber bist du? Zertara etorri zara? Ber bist du hier? Gib auf. Zertara etorri zara ona? Amore eman, zerret ja. Bota tiro bat bestela. Berroita amabi, ez? 0,amabi jarrio. Kontrolatu dauket situazioa, ikustezu ez da? Hoffnung los, larita maika. Laizter ditut kontrolpen, kontrolpen gixetxo hauek. Larita maika. Ze gehiago? Venga.
Bota, 129. Zast. Kontrolpean du Tasiok egoera. Hori ikusten da, nork agintzen duen. Tasio nagusi, zirpizki 23 meategian. Feheler. Estia beteka, beteka mate pixkat, soinu honek. 129. Hoffnung las. Ze, okertzen nahi dela egoera, Lagunok, zeatik gai da okertzen egoera? 126. Akatu agintzen duena, akatu agintzen duena ezkerrekoa. Zein da agintzen duena? Nolak izu zein dan? Exactamente zein? Hau! Exactamente zein? Hau! Ez nahi, alpere gaztau. Marra batzuk azaldu dira. Ez gertuatu gehiagi. Zeinak atu behar dut? Marra atzu duzken horbaitek? 243. Bale, erdikoa ez? Erdikoa. Jo, eske gertuatzen aizenen... Bota tiroa. Bale, hor bat ematia puntatzen eniz. Esperot beha izatea. Tak! Zast. Txalo lagunok. Ara. Vale, hemen esplikazioa genuen. Alinan egunerokoa, Alinan egunerokoa repasatu merko genuke. Zeatien hau hemen, hila zuritzen nahi zait. Beste bizitza batekin bere bi bizitza daude, bere oroitzapenetan, da banatza ditun lerroa. Geota lausoagoa da. Alina. Vale. Intzentsua hartuko dugu. Oso ondo. Hemendik bideik baldago, ez. Vale, hemen asuntoa margolan ondatuta dola, eta markoko plakak metamorfosia dio. Metamorfosiaren plaka... Izango litzake kontua hemen, ez? Ezin da bere atzen harakatu edo hortik metamorfosian plaka atea oso ze. Granada kartutxoak hartu. Antiboleko lanpara dago mai gainean. Ja. Ta. Bale, intzentsuan asuntua ingo dugu. Erdilda zaude sendatu bestaldean munstroa daudela. Bale, munstroa goiko atetik zirela. Bale, sendatzeko bauketzo zehala. Ez. Gogoa. Sendatzeko gogoa karri daukete, Ibaioz. Gogoa eta beharra. Baina... materialik ez. Bale, munstroa goiko atetik daude bai. Eta ingo hona etxea bueltau. Eta intzentsu asuntoa inberdeu leku baten. Ez gabatzen leku hori zein dan, baina intzentsu kontua zea zan leku baten zan. Gorde ingo du. Gordengo duz hiltzori neoteko pinta dukeu. Zer gertatu da hemen? Twitch. Likely harasser restricted. Chip viewers on... jartzeizke... Ez dakit zuek hori ikuste zuen, baina... Twitchek automatikoki hor txaten moderatu indu eta... Eta propaganda zale bat, boto bat edo hor gehatu indu. Baina nik ikusitetze jarri da. Beak ikusentzulek merke saldu nahi zizkean, baina, zertako gara nikoi. Argia eta bizigarriak. Bizigarriak eufemismo bat da. Oso memoria ona, leku baten zan. Guri etzaigu azaltzen. Vale. Leku baten zan, bai. Leku baten zan,
Etzan hemendik, ala. Etzan hemendik, ez? Hemendik eraztunan azan edo. Hemendik eraztunan azan bai. Zer du dugu? Oso behan du alda. Maikak. Bueno, lasai ez, behatzi erditan berandu hasi naiz. Jarraitu eko pixkatan. Legure galanta sartu arte. Momentu zagontatze dugu. Zitalko nezkeo lo dago, zarkote hori. Ba, venga. Intzentsuana, aberrite duen intzentsuana. Ja, esken ez batzen handi izan la hostia. Ez dizu soma instalatuko. Entzuten badizu. Nire normalen lehoten aiz ordu ontako, Gaur pixkat egun tonto auketon, ja. Hemendik ote zan, Hemendik ote zan lagunok. Kakazarra, ez dut uste hemendik zanekoen. Kontuz, Kontuz... Ez hori bera juteko da, hortik ez da. Zer esan du? Esan dut behan dudala eta zitalko honezkeo lo egon gala zarkote hori. Baina ez dut asmatu. Mataunez zitalko. Ez nazaude. Kapazea zuzeneko nizketan lo hartzeko. Bai, esaten nahi nintzen nik lo... Jak, Intzentsu hildako entzat, eta gogor... Ze gogor, ja, desboriatzen nahi naiz, Gogor. Inungo zentzuik etzeuken hor. Intzentsua, arbasoen... Intzentsua jarri deula, hildako entzat, eta horrekin irikida kaja, eta lortu dugu, plaka, lagunak, plaka! Bale, bizigarriena ez da orain. Ziklo honetan. Bigarren partidan akaso. Izaten nahi nintzen eta Ibai osok esan du zarkote ditu izutela, zitarkote, eta horretik etzen niala soma instalatuko. Plaka, gaiztuko egiten dizutena. Ojo, ondo egala, Ondo xamarra jote gehan. Hemen, galdu iten naiz erabat. Ez. Galdu iten naiz erabat, eske... Ez euklidearran mobidak engainea, gero eta gehiago. Bera joan berdat, ez? Bera joan berdat. Gaizki hasi zara, baina orain ondo. Bueno, ondo. Ondo, Ibai osai da. Ojo. Epa. Ze pisto... Vale, ondo. Monstro morda duden gelan, oharren bate doa zaizu, baina ez dakit garrantzitsua den. Vale. Momentuz, gorde ingo dugu. Jongoak gozo plaka hori ustea, eta gero monstro mordoan gela bueltauko gea. Ara, alarma auket, Olla espresa izua itzaltzeko, ontsen atorre. Biharko babatxikik prepatzen eukitut eta itzaltzen egoa. Itzali du
Tasiok, lapikoa, jaun Andreok. Orientazioen sukaldaritza tartea. Baba txikik, ez dakit, baba txikin asuntoa kontrolatzen zuen. Izatea baba berdek, atzan da, ez, baba berde handi horiek, nik uste dela hori gero lehortzen utzita, gure etxen beti baba txikik famosok izan dira, baina gero kontuatu nahiz, jende askok ez duela zautzen, modalidade hori. Eta hor utzitut egosten da, baina itzali berrenoeken alarma jarri ez bestela azten guztzean. Pentsatzen nuen orduako bokaututako nula zuzenekoa, baina gero uste baino berandu guazen ez da. Ez dut uste, ez zabiltza potxei buruz, ez da? Ez. Potxak txuri handi batzuk dira, ez? Ez, nik esatena dira beltzak ez marroiska txiki batzukola. Eta ze hauki, baba berde horiek izatea batzan jartzeiana hilarrak inda batea, eta baba horiek daukie iskinen marratxo bat ezela, eta holako baina txikik dira. Beno, txuriak eta berdeak denetari daude, deneti daude. Barkatu atzerapena. Bueno, oen joan behar deu plaka jartzeko gela. Plaka jartzeko gela joan behar deu, eta han utzi behar deu plaka, eta gero Ibaiok esaten gela horta joan, baina nundik zan, joder, nundik zan, hemendik etzan, hemendik gaiztoko daude. Hemen zan, joder, hemen zan. Lio hauket burun. Bale, zein zan, hau zan. Hau zan ez, hau, bai. Aiba maitasunaren plaka, zast. Osea, maitasunaren plaka jaso dugu hildakon ze hortatik. Polatxa. Zitalko. Bale, baba txarrak. Beno, txo. Gabon eta eingu somana. Earki zitalko, eskarrik asko, zure prestutasunagatik, ondo loin, dale beti, eta soma aurrena erosin berdet. Erosin berdet eta berro ofertan baten harrapatzeten. Eta gabon pasa, zital. Ondo loin zitalko aurren arte. Bale. Beraz. Kargatu gozo. Eta oain gorde ingoet. Ez, eske ulako gela bat esartu horretik gordin berko nuke hemen eurra dago, eta erdi hildan hau. Venga, gorde ingot. Gorde ingot, takitxo. Oain bidea bakitela, momentu honetan. Dale beti, dale txo. Bale, eta gauzak hartzeko slotak libre eukio baitut. Poltxikok libre eukio baitut. Eta goin nola da kontua. Bi daude libre, ez da horazik beraz. Baina hemen granada kartutxok zerrekin botatzeia. Granada jaurtik aldiorako kartutxoak. Bengala un pistola batekin, ole! Bale, orduan ondo. Eskopeta kartutxok fuera, tasio. Eta, sendatzeko zoze, ez? Ez daukeu ezer, joder. Botila txiki ez dakigu zertakoan, momentu zerrutzikoet. Berriz gordekoet. Oso loko nago eta berriz gordekoet. Uste dut oraingoz hori ezin duzula egin granadena. Bale, baina momentuz esenotak libre dare, beraz. Enaiz galdu bala, ez. Oiningo duna da. Hemen sartuko gea. Eta, venga. Iromen armailetan. Oso ezkene, ez eitxura hori. Iromen armailetan. Beste kolpea jasoet. Eskopeta kartutxo kartu iteu. Hori altzan hemen jaso beharrekoa. Vale.
Eta gela hontan zazutzi dugu. Ibaios? Ez, hemen ez dago ezer. Hemen ez dago ezer. Hemen, akaso. Kartutxo bagarriko alimazioan... kartutxoak ziren. Aka batu nazatela, Hori galimazan kontua. Ez dago problemaik. Hau, danok aztu ingo dugu zertatuen hemen. Berriz partida kargatuko dugu lasai. Eta... bai... ian nundi jarraitu behar dugu noain? Hoxe ez dakit. Panpina topatzea litzake, beste plaka bat lortzeko. Jo, eta noa komero panpinan bila. Ez dago... zalantzati. Nabil. Noa jun. Beti dago zerbait behar dana, baina ontsa bertan... Granada kartotxok utzen goitut, alperrik lekoa okupatzen nahi balin baina. Ontsa bertan... Nitro Express, bat zenba daude Nitro Express? 6? Bueno, ondo. Bai, eta monoflamentuaren gela daukazu. Esperientzia zoragarria da. Bale. Gela hortan ze... Gela hortan zein behar da. Gela hortan informazioa... Gela hortako informazioa esan diazu goiko solairuan euki beharko genukela, ez? Guazen goiko solairura, zoze suelto utzietela noizbait. Guazen goiko solairu eta hemen zer dago gela, solairu hontan zer dago. Hemen poemak irakurre genitun, oso politia da, baina filamentuana ez da. Biziraun, ezintzara joan. Epa norbait serio itzen behar dugu. Norbait etorria serio itzen behar dugu. Oso serio itzen behar dugu lagunok, norbaiten etorrerakin, oso serio itzen behar dugu. Ea ba. Norbait, gabon dizula, bitu zen sinkronizazio hauketen, hau eta, soinu eta irudin arten, gara, ezta? Norbait, zer egin dut, norbait, danoak egu zein dezun, ez dakit danoak egun, baina dakigunak bakigu. Norbait, ikaragarria, zure balentria ikaragarria izan da. Jartzalin bat, norbait, Dark Souls. Norbait, Dark Souls. Ikusten azu ez da? Ondo joa gauza ez? Ondo ikustezu ez? Ostia, oain ez. Txain, honek hartzalen maet? Opa, honek hartzalen maet? Bale, oan bai, oain ikustetu baita. Nik ez, esan. Bale, YouTubeen horrekan komentatu genuen azta? YouTubeen. Bitu norbaitek zein duen, Norbaitek ja balentria asko inditu, Metal Slug, beste gauza batzuk, kriston analizi sakona, Wanted Deadena eskandala bat izan zen. Baina hemen dago, 13 ikustaldikin bakarriko hengoz, jendea ez tenterau, hau existitzeala. Norbaitek induna ikaragarri izan da. Norbaitek indu, kriston balentria, Dark Souls B, Scholar of the First Sin, hil barik, iruzkindu gabe, eta 7 horretan pasau du. Hil gabe, hau, kriston barbaria da, Bueno, cinematika pasau du. Gaina, atalka banatuta dauke, hemen aurkitu indaike. Eta, bueno, esan berra dago norbaiten ikaragarri izan dela, norbait behon dizula, hau zabaldu dezagun, mesedez, lagunok, norbait, aurreko pentsatu nun Gamer Hauntxiko zean jartzea, konversazioan jartzea, hostia, hemen, entzuten nahi algea, bai. Bueno, aurreko pentsatu nun jartzea zean, Gamer Hauntxiko, jarriko izuet zea, linka txaten jarriko izuet. Eta, bueno, pentsatu nun, Gamer Hauntxiko talden jartzea,
Ba, hori intzen nula, ez zitzela, eta ikusi beharra daula. Beste gabe. Zehalako balentriak, ba, zitego askotan ikusten, eta jo, ba, ikaragarria. Nik nahiko nuke saiakera batein, en plan, norbaiti pikea, eta egun baten hartu playa, eta aber noan juristen aizen hil gabe. Azkar bukakulitzak azuzeneko asegurasko. Ja, bi aldiz pasauta okot Dark Souls bia, baina, karo, hil gabe, norbait, zenbat aldiz pasau duzu jokua, nola entrenatu duzu hori lortzeko? Zer egin dut zuzendariaren gana? Kriston jokaldia. Hoi ala da. Nik amairuetako bat naiz, baina ordu bete edo bakarrik ikusi nuen. Nik ikustako dut, ze egun bate baino gehiagotan bada ere, zazpi orduak ikusteko asmo dut. Bai, eski hori oso ikustekoa, Izugarrezko erronka da. Gero beste batzuk joko bakoitzean 100 aldiz hiltzen gara. Baita 200 ere. Bueno, norbait, beste gabe. Goraipatu inen zure lana, eta hortxe. Eta bueltatu gaitezen gurera. 300 ordu jolastu dut Dark Souls 2. Ostia, norbait, ostia. Ba, nire ez nabil urruti, Zenik bi jokaldin ditut, eta lehenengon uste 110 ordu izan ziala. Nire lehenengo Soulsa, 0 galduta eta hola. Eta bigarren jokaldin ja, aditu bat bezala, ba, ez da, 80 ordu dola izan zian. Karo, DLC eta bar. Hemen zein dituzu, norbait, boss principalak bakarrik pasau dituzu, edo? Ufa, eta izu jokoa gustatu, ez da? Bueno, jarra dizagun signalizekin, gaurko zuzeneko azken txampan sartuko gara. Ze laizter jendea bera jongoa, eta... Bueno, orduan, nun gindua zen? Ibai osek esan dit, vale, filamentuan asuntoa, ez dauko informazioik, baina saiatu merko dugu ze lortze duen gela hortan, ez? Ba, hortako jetxin behar da, eta oso bera jun behar da. Jo, uste nun hortek zala, enaiz batzen nundidan lagunok. Salto, hemendik salto inda, karo. Bai, jauzi. Igual alina esnatu ingozan. Sendatu ingozan akaso? Kakazarra, ostia, igual hilda dago, eske, errein genuen, hor. Vale, ba, filamentuan gela, ez da egiten mendik zan. Bai, uste baietz. Ostia, zerri hauek, Zerri hauek hemen daudela. Kargatu zak! Kargatu! Ez aldauket kargatzeko. Ostia, kartutxo behar ditut. Azkar. Bueno, ez dakit azkar. Joteko beharra da, baina... Zetik ez dut Nitro Express? Zelekuik ez? Zer da, broma? Bauket Nitro Express munizioa? Ze pasatzea? Uzkitik bera zen, Isa. Bai, Isa, ez Alina. Alina esan dut. Jode, ba. Hauekin ezin alda. Kombinatu. Me caben Dios. Eta hauekin, nola zian bestek? Kakazarra. Vale, bengala asuntoa gaizki, Muniziotik egin behar da, naiz oso ondo gogoratzen. Kombinatu. Igual munizioat bestekin kombinau behar da. Lio. Lio, eta ja pixka buruan ekautare bai, eta... Kakazarra. Etzan hori.
Nitro Express ez da, bengala pistolako atasio. Igual naztu egin naiz. Jaja. Vale, fuera ordun. Fuera ordun, eta hartuko duna da eskopeta. Boi. Batere lortzari gabe, eskopeta hartuta bado atasio. Ekipatu, mesedez. Eta eman egingo dio. Galanta emango dio. Zast. Vale, bestea gaina permanenteki akatu dugu. Ostia, hau gordetzeko mukoa lagunok. Hau gordetzeko mukoa eta arroetako mukoa. Noiz hemen lagundu baino troleatu egiten dut. Ez. Sobra, gara, ezin dezu joku dana burun zehazki duki. Bestea txurruskatuta geratu da. Bai. Bengalakin gozo. Eta bueno, bintzat haundina bengalakinak hau dut, eta beste hau ba, berpizte balin badare ez da alako problema. Bueno, filamentu angela ez da hemen. Hau zer da? Bengalak hartutxoak hartu? Bai! Vale, ondo. Oain, filamentu angela. Asunto zoragarria. Filamentu angela. Hemen da, ez? Vale, hemen ze. Filamentu gelara lekua duzula joan. Vale, gauzak utzen gaitut orduan. Hemen eskubitan, barkau, baina hemen eskubitan ez da bideik alago badao. Ez, ondo. Vale. Erdildan joa denboa guztin, ze ez dauket sendatzeko adabakik eta zer. Gaizki nabil. Triste nabil. Hau. Eskopeta bi balakin. Zer dauket, eskopeta bi balakin edo bengala asuntoa. Ziritza izue. Kontuz filamentu gelan. Filamentu gelara leko duzela joan, eriotza ia ziurra. Vale, gorde ingoet, montxe gordeet, oina. Montxe gordeet, oina, bazpare berez gordeko, laseo juteko gela horta. Eta ze, ze, filamentu gelan zein behar da. Lehen aurrea jo naiz da hili naiz. Orduan, zein da kontua, ze alboa juteik badao? Albotik ibiltzeik badao? Bai. Kontuz. Bueno, ze... Eriotza ia ziurra, baina ni hemen moldatzen naiz, Barkauko jazue, baina ni... Hori sendatzeko da, Kontuz, espraia. Barkauko jazue, baina ni... Begiak ireki, zerain besteako. Hila horreko azken hitzak. Ni hemen egarkei moldatzen nahi naiz, Laberintiloa da, baina... Linterna auket... Arazo gutxi, momentuz... Sendatzeko gauzak... Bai, jaun Andreok, bai! Hoxe baietz! Eskerrik asko... filamentu gelak bildura sartu jazue... Eta filamentu gela txiste bada, Laberintiloa dela, bai, baina... Aragiaren plaka! Guazen filamentuz! Hombre, karo, aurkari batzuk azaltze balin maia... Ja, asuntua... Okertu dingoa, baina momentuz lasai eta erraz gabiltz. Hemen zer dago? Zer dago? Giltzer doilu, jaun Andreok! Bueno, hemendik sano eta salbo atea berra aukeu. Ze momentuz balentria ikaragarri egiten egea.
Meategian Ibai Josek esfortzoren euskaretok... Meategian Ibai Josek hainbeste esfortzorekin euskaratutako kartela saltatu zenuen. Argia erabiltzearekin filamentoak ikusteko listo. Hoixe, hoi altzan dana, nik kartel horren berrekin euken, nire inteligentzikin egin dat. Eta, hor esprai bada, baina ezin da sartu. Ze makurtu ezin da inez, jokuntan. Bueno. Gela momentuz, erabat kontrolpean. Beitu nola troleatzen zaituzten sendagaia filamentu artean jartzen. Ba bai, eta bi replikaren arteko maitasun historioa ere bai. Nola? Bi replikaren arteko maitasun historioa ze? Jak, gozo, Norbait zoratuta nago edo jokoak bizitza barkatu dio? Ez, makina batekin itzaiten aizate. Zate, kontuatu, baina... hardcore gamer bat nauzue. Signalis bugeatu da. Ez, Signalis Tasioren aurrean jarri da besterik gabe. Gorde ezagun, ze indeuna historiko izan da. Jokuko gela zailena pasadeu, inolako arazorik gabe. Beste antzeko toki bat duzu buruan, ustet, norbait. Bueno, indeu galanta. Boh, erraz, Tasio. Bale, bain gora juteko, nondi da? Monofilamentuarekin, nuntzo den monstruoak? Plaka hartzerakoan etxeiak azaldu beharko ziren. Ez, Jan Andreok. Edioza ia ziurra, hil aurreko azken hitzak, eta Tasiok aixe gainditu du. Arar, hori da. Bueno, nungin doazen. Ea, aurkitze deun, kontuz, Ea, aurkitze deun oain. Plakak usteko gela, eta giltzakin zein behartzen giltzakin. Giltzakin ate bat ireki behar da, eta nunda bate hori... Pena agertu izizena, parra utako genitxun, klipa egiteko pres nengoen. Bai, lasaitu baitezke. Vale. Ordun. Beraz. Vale, hemen gelau dago. Baina, gila zeduna, hemen dira, beraz, pendiente dukuna da, giltza asuntoa, hemen zan giltza? Ez. Henez batzen giltzan atean nuntzean. Hemen, sartuko dugu. Betikotasunaren plaka, ez dakitzaren naia. Araiaren plaka, venga, araiaren plaka, oso, bi bakari faltaia, Bi bakari faltaia, eta bat bakigun ondon. Anazpiko hartan dago, eta pixoa behar dugu, panpin hori lortu behar dugu, baina hori giltzakin irikitzen duen lekoetan lortuko dugu, seguro. Orduan, giltzan nun sartu behar zan, goatzalda norbait giltzan nuntzan. Jon Androk. Hemenez... Nun otezan giltza sartzeko hori. Henez, bate hau batzen, mentxe! Tak! Giltza erdoilua erabili duzu. Tak! Bale, bain kontuz, Kontuz, sarrailan, kontuz. Bueno. Gela lasai bada gainea. Bueno, 12 milimetroko munizioa, nire favoritua, revolverrana, ze ondo egea. Panpina jaun Andreok. Behar genuna hemen dago. Granada kartutxoak, eskerrik asko.
Jan Andreok. Jan Andreok gozo. Tasio gozo. Hemen. Kamera honek enfokatzen honekin, eta gizi ikusiko zuen, belarrik bakarrik. Baina, hau, kontrolpen dago lagunok. Haze martxa hartu duen signalizek, Tasioren partidan. Egun txarrabak izan ditegu, lagunok. Gaur, fin Tasio gaur. Zorteko zaude gaur. Zorteko? Zortea ditze jozu honi? Giten nintzen erakustaldi honi? Atea irekiko duzu gaur, koderno momentua iritsi da. Belarri bakarri izingitu dira. Kontu zuain, Jaun Andreok. Boa, filamentua. Filamento 2. Hau da, Ibai Osek esatezun gela. Plaken atea, bai, baina goratzea jomar dau. Hemen broma oso gutxi. Keo, lasai. Bai, lasai. Porlos, lasai. Bueno, gaur egurren enez. Usted ez dauketela munizio asko, bi dauzket... Hostia, revolver eta hostik, pixkate ordenatu inberdu, Pixkate ordenatu inberdu kontua, ze revolver, lo otro, granada kartutxoak, zurezko zurezko panpiñana hain emerdula. Hostia, panpiñana, vale, ez aztu panpiñana, Tasio, gorde burun. Kartutxo gauzkeu... Ez, ordu ningo dauna fuera eskopeta, ze bi balakin bakarrik, bi kartutxoakin bakarrik. Vale, ingo dauna hartuko dugu revolverra, zalea naizela. Vale, hoi kombinatu ingoiteu gero, revolverra, errevolverra, eta errevolverran palak, mesedez. Eta bale gea, pres gaude. Zurezko panpina kombinatu bestearekin. Ta venga. Vale, oain ja, hau ja, ostia, ze hona, Mina baten, zea da. Matrioska. Ekipatu, birkargatu, eta baitu, slot pila batekin, ze lau bakarrik? Eskasa, ez? Gorde eta bagoaz. Filamentuan egiten saiatuko gea, bestela beko plakanare hor dago asuntoa, eta venga. Nire memoria txarronek ez dakit nondik nora dabilen, beste ziklo batean zen, beste Elster batekin. Ez nintzen konturatu mina panpina zenik. Aztertu inberdiala, norbait? Aztertu inberdiala, objetuk? Venga. Arroskortu zegutasio. Hemendik zan, oso krespano. Eta txomarkago, a ber. Oen, kontua. Me cago en Dios, nun dago. Zein dator. Ez da usartzen sartzera. Zein da bilarrotu xamar? Ni. Epa. Kontuzenekin. Zast eta egurra mandio. Tasio gaur garaitezina. Jaun Andreok. No, me cago en Dios. Apunta, Tasio. Tasio gaur garaitezina da, Jaun Andreok. Ala bestia, nundi dator. Me cago en Dios. Torri. Jasokoak eta. Bale gabe geu naiz. No me jodas. Ekaitza. Ondoloin ekaitza
Gabon pasa eta beste bat arte ondo bukatu. Deskantxago ekaitza, deskantxatu... Ondoloin... Bueno. Mantxo jungo naiz, horrez nagoen harrapatzen. Jode. Zer Ronaldinhona iteko ez dauket tarteik. Mega, Ronaldinho iten zaiatuko ga. Bueno, jaso indegu, baina... Sikiera... Hostia, filamentua joete, hori ja akats larri izan da. Oso larri izan da akats hori. Hemen aurkari danak jaikitzen nahi dira. Asunto txarra, jaun Andreok. Behintzat, holako bat hartu dugu. Eta sendaten goga. Guazen. Plaka, bai. Oin, aberro la bultatze gen. Bueno. Filamentu bat azikina. Eriotzak gertu. Tasio larri. Ez da hemendik. Hemendik ez. Asunto beltza. Tasioren etorkizuna. Baina lortu dugu ateatzea, Bizik ateatzea lortu dugu eta plaka eta guzti. Gaur Tasio, jaun Andreok garaite zina. Onar dezagun gaurko Tasion momentua. Baina ez ikutu filamentua la hostia. Ja, filamentua ikutu izan ezpanu, pixkat sasoi hoben egunetzen. Baina onar dezagun gaurko Tasion momentua. Kalanta da hau jaun Andreok. Ustez gela horrek Ibaioz traumatizatu zuen eta gogor geratu zaio memorian. Ibaioz, niko zan Ronaldinho nahitea pixkat, filamentuakin parea dorroza euki, baina aurra segita, fuera. Eta venga. Eta guain... bai, eta horregatik naztu naiz. Guain. Oso krespano. Batetik. Guazen jazu zen, bueno ez. Eske traste asko dauzketu bainez. Ez, hiru slot libre dare, ez da problemek. Baina utzingo deu. Mendik balien bentsat, bai, eske gaur dan asmatzen nahi naiz lagunok. Ati eriki beratela, jaun Andreok. Ati eriki beratela gaur, Ez da broma, Ibaiozek esan du, eta ez da broma, zer du da. Amabi lartan gutxi, amabitako, ate hori irekita do. Eta lehenagore bai, la hostia. Hau egin dago, lagunok egin dago. Venga, guazen lagunok. Gorde ingo du, bide batez. Zemen oin parea tonto esnatzea maia, gaina arma igaban joa, oire kontutan hartu behar da. Ze arma erabilikoet? Ze munizioet, bengala kartutxoak, bakarra... Pistola hartukoet, pistola normal hartukoet. Pistolie, ekipatu, birkargatu, pres gaude. Eta honekin... Mendik da, ez... Bai, mendik da... Eta bagoazela, lagunok. Bagoazela. Horrekanen plaka hartu, eta panpinko eskorra utzi. Eta listo! Zaztu gozo. Bai, jaun Andreok, bai! Oso politia horrekan asunto hori, Tasio Jones! Bala nahiko dituzu Tasio Jones. Zein da Tasio Jones? Guazen. Benga, guazen. Eske hau inda daula ja, Ja, eske pasau indaula ja pasarte hau dana, Bueno. Mendik da, korrespanago... Ez dakit hortu onto bulta ez otetenin, baina berdin zait. Zegoain, hemendik goaz, berriz hemendik.
Zelako zerraskia. Une honen zain nengoen. Bikaina, Tasio Jones. Bueno, gaurko zuzeneko bukatzeko pozik eta harro Tasiok orekaren plaka sartuko du eta atea ireki da. Jaun Andreok. Nora goaz? Oain zuzeneko bat. Zinematika bat etorrikoa. Eta ufa. Opa ez. Ez da zinematika sartu bendik, Ze, eskeltan gora goaz? Ufa. Eta ez dut gorde. Gordetzen joa. Ezin da erten ja. Ez dut gorde launok. Bueno, zer dau? Zer dau, Jaun Andreok? La, Adler labana begian sartuta duelarik. Retegin sudurreko tirita kendu gabe. Julian Retegi bigarrena, Adler. Ezinezkoa aurrera egitea. Hainbeste aldiz egon naiz hemen, baina ez naiz inoiz itzuli. Komandantea etzen inoiz mintzatu hor kanpoan ikusi zuenaz. Wow. Ziur naiz edozer zela ere ark gaixoarazi zuela. Komandante purtzileak. Bueno, zer da Jaun Andreok? Bitu, ze, irudi elegantea, atzen fondo gorri horrekin, bueno. Nolabait aldatu zen itzuli zenean. Komandantea aldatu intzan, Kanpo onda ona ez da brometako kontua, lagunok. Dagoneko etzen gure falke lider maitea. Zer ote dago atalasetik arago? Ze hostia dago atalas edo atalase hori pasata. Zer, lagunok, zer? Ez dio axola. Hau sarta naiz, eta pasa ingot eta ikusi ingot zer da honor. Ich warte. Zer da hau? Hostia. Bueno. Ataritik aratago, ustasuna. Oso politia bai. Gorritasuna, ustasuna. Zer da hau, Elster? Zer da hau? Nortzara? Jokon hasiera da hau? Hasierako destello batzuk egon dia hor edo? Ze guapo irudia musika, oso guapo. Kolore asuntoa, daltonismoa, gerturatu. Hab keine Angst. Bueno. Zain egon naiz. Alina Seo. Alina, zure zain. Elster, zure zain. Gure zain. Egon da Alina. Gure zain. Ariane Young. Ariane? Alina? Ariane? Kopia hauek, artelanan replikak, Gestalt, Elster, ez beldurrik izan. Bueno. Hostia.
Hostiako, Ez izan beldurrik, zergatik zaude hemen? Alemaneko itzulpenak, ez da Ibaios? Eten nahi hor. Itzultzaile neka ezin gure Ibaios. Gogoratu gure promesa. Bai... Gogoratu gure promesa. Esunatu. Ze... Nabea itzultzen nahi geha, oze? Hasieran azaltzen esnatu, ez? Epaile jauna. Epaile jauna hori txartela da. Esnatu. Elster. Honek jokun bukaera usaina auke, Eta jokun bukaera, jokun hasiera da. Jokalari txarra izan zara eta maiera txarra. Hala? Ze, bukatu itea ia? Jaun Andreok. Oh, kredituak! Barbara Whitman, Yuri Stern. Art Direction, Yuri Stern. Eskarrik asko Yuri, eskarrik asko Barbara. Zuekin dezu historioa. Written and directed by Yuri Stern. Ostia, ze, Yuri eta Barbara artean nindu edana, oze? Music by 1000 Eyes. Additional sound design, Tom Schley. Humble Games. Ikaragarria Jaun Andreok. Jaun Andreok. Ze kreditu motzak? Zema jendekin du hau? Ze gutxi zean? Bueno. A ver, ze esan dezue? Bukatu dala, Jaun Andreok. Wow, eguneko un Ghost in the Shell eszena hori. Bai, hostia, Ghost in the Shell asko gogorarazteu, eta eniz konstiente esan dezun arte norbait. Baina, jode, claro, Ghost in the Shell. Jaja, bai, hori kritikatu izan dute. Wow, kritikatu? Ez da, gite referentzia zuzenik zelako, edo. YouTubeko bideo batzutan tasio, baina zer gertatu da? Ulertu duzu ezer? Zein da zure promesa? Jode, promesa, ni puta idea. Ni puta idea. Laurpena tasio zudupe. Aproposa erreferentzia, jokoaren gaiak kontuan hartuta. Hoxe, oso referentzia proposa. Ze problema da Ghost in the Shell omenaldi bat iteken. Eske, jendek dana kritikatze gaur egun. Lagunok. Ikaragarria, bukatu indala jokua, enun, espero. Bueno, txoin jarriko dugu Tasio Cam. Jaun Andreok. Tasio ez emozionatu irten jokotik. Vale. Irten emango jot, bai. Ezin da irten. Movida, txon. Me cago en Dios, movida daula, hostia. Bueno. A ver, jokun hasiera da, o ez da? Ezin zan irten, hemen zehoze dago. Hemen ez da bukau jokua, Bueno. Ikusten izate ez, bai. Hola. Bueno. Bale, hau jokuan hasiera da, baina irtetzen ez digu utzi. Orduan, eskemen zoze Boh. Karo, jokua ez da bukau dala bezala indigue, baina ez da bukau. Eta guain, Bale, mendikan igo, eta mendikan bate hori ireki. Ze pasatzea lagunok, Jaun Andreok. Ze gartze bor.
Zama sotoa despresurizatua. Ez sartu hegaldi bitartean. Zer da, hau Jaun Andreok? Ze. Hainbeste gela pasatzen hasieran jokoa... Operation Penrose, ostia, eski gana izgoatzen, aski aspaldi ezin itzan la, ostia. Hegaldi bitartean? Ja, ze hegaldi bitartean, hau difentia. Bueno. Eusen nazioaren erotasuna, Penrose motoko espaziontzia, herriaren ontzidia. Ze movida dago hemen, izarra baino ez dira ikusten. Kolibri, irrimarra, azalibria. Bueno, nervioso nago, Txon. Zama sotoa, despresurizatua, ez sartu hegaldi bitartean. Hegaldi... Zabaina hegaldi baten gaude? Bueno, zer da hau Jaun Andreok? Zer da hau Jaun Andreok? Orduan espazioan zaude. Eske hau difentia. Hostia. Upper Gallery Medical. Penrouseko larrialdiko prozedurak. H. Eranskina. Wow. Oso behan du harrapatzen hau movida honeko bain, Gauk amabik dia. Bueno, Jaun Andreok. Aurrez burututako Helmen. Txapagai orain ikusteko. Aurrez burututako helmen luzeko ikuskatze misioen datuetan oinarrituta, ez da gomendatzen replika teknikaria piezakatzea bizirauteko elikagai bila. Ez da muturreko egoeratan ere. Replikaren biosagaiek osasun arazo ugari eragin ditzakete irentsiz gero. Haragi arruntaren itxura eta zaporea izan dezake, baina bioingenieritzako ehunak onura baino kalte gehiago egin dezake larrialdi egoera batean janez gero. Likido oksidatzaileak odol itxura dauka, baina gestaltek ezin dute digeritu. Bueno. Asuntua da, gestalt batek, alinak, arianek, larrialdi egoera baten replika bat jantzula eta ordun ariane bihurtu zen. Edo ez egiteko biben. Teorian gorde da hil zarenean. Gau pasa ojo, ez da zuen pixka jarraitungo du, pixka aur berrez gorde arte edo kontuan hartu behar da replika aintzindariek estatistikoki bizirauteko 660 aukera gehiago dituztela gestalt ofizial aintzindariek baino. Misio arrakastatsu baten izenean, hobe da replika funtzional mantentzea zure sufrikaria luzatzea baina. Movida... Tasiok badaki dagoeneko jokoaren historia zein den, kanibalismoaren ondorio psikotikoak. Hala da? Ibaios, hala da, asuntoa. Ze haragian aluzinazio horiek, aluzinazioak edo, haragin movida hori... Dana ametxe bat izan da, Dana ametxe bat izan da, Jaun Andreok. Penrose ostena bigarren fasea. Transmisio deszifratuaren hasiera. Gure kalkuluen arabera, misioko denboraren 1500 ziklo igaroak izango dira mezu hau jasotzen duzunerako. Zorionak kamarada dagoeneko ontziko zure bizitza berrira guztiz moldatua behar duzu. Hort, hogeira gerturatu ala, mundu berrien bilaketari ekin beharko diozu. Helmen luzeko sentsoreak erabiliz, esplorazioa abiarazi behar duzu, baliabide erabilgarrien, bizitzeko mundu egokien eta bizitza estralurtarraren arrastoen bila. Gogoratu replikari laguntza eska diezaiokezula ontziaren mantentze lanetan. Zure misio arrakastu da txua.
izan dadin opa dizugu transmisio deszifratuaren amaiera. Bueno, lagunok. Inspect, erreaktoreari ozgarria injektatzeko sistema, ez da isuririk aurkitu. Informazio asko hain programatutako mantentze egitekoak. Ikuskatu LST erreplikaren kalibrazioa eta biltegiratze unitatea mantentzekela. Ikuskatu sistema nagusira sarbide terminala, kantina. Ikuskatu hegaldi kontrolak, pilotuen kabina. Ikuskatu larrialdiko hibernazio kriogenikorako unitatea, kriogenia, eta berri eman gestalde esplorazio ofizialari. Gure egiteko zerrenda da, ez? Gogoratu, erreplika goxoago dira egoziak frigitua baino. Bai, baina oraingoz ulertzeko zailtxo. Lore sekretua aurkitua. La hostia, Penrose. Larrialdiko hibernazio kriogenikorako unitatea. Joko hasieran hortik esnatu ginen. Ontzian tratatu ezin den larrialdi medikoa gertatzean, Gestalt eskifaiakideak hemen utz daitezke hibernazioan. Sistema guztiak egonkor. Espero dut ez dugula inoiz hau erabili beharrek izango. Garo galdutan hau ez dakituan iraganea jungean, ozeke arristo... Ez, hau gesaltzentzako da, bale. Bale. Mantetze egitekoak gueto berko nituzke ariane ikustera joan baino lehen. Hau irakurri dugu ja... Bale, horre egiteko daude. Eta partida gordetzea litzake politia oso. Ariane Jeong, bai. Ariane Zarra. Txen, hemen egon geha, edo ez geha egon. Ez geha egon. Vale. Ze, han beran egon geha, ez? Betikan igoen geha. Orain, etzara Alinaren Elsterra. Hemendik hasieran igo gea. Eta hemen egon gea baita. Egitekoen zerrenda orain dela gutxi irakurri duzu. Bai, akuatzen naiz. Garantzetxona, behitu ze txano polita. Ze txano? Oain jantzita daukat txanoa? Desberdina. Bale, gelau falta, beraz. Itxita dago giltza bat behar du. Lo otro... Epa! Hostia! Hau martxan jarri lehik edo? Ababorreko kontrol panela. Dena behar bezala dago. Hau ikusi genuen hasieran, ez? Ontziaren kontrol panela, orain ez dut erabiltzako beharrik. Estriborreko panela. Istriborreko kontrol panela. Sistema guztiak berdean. Puzzlecito hemen igual. Ontziaren kontrol panela. Sistema guztiak egonkor. Badan ondo, ez? Momentuz, hau zer da, katxarro hau. Lurreratzen eta trakatzean laguntzeko monitorea. Espazioa. Dana esamertzaio. Tasioi. Espazioa alare bai. Eta hemen zerbait... Ojo, hemen hola zerbait azalduko, mugimendu handi dauke. Hau martxan dago, bestela etzenateke airean egongo. Hasieran istripu bat izan zenuen eta planeta edurtu batean zeundeten. Edurtu, ondo. Edurra, esatezue, Ibaioz, zure territorion, edurra, ez da?
Bueno. Bai. Ba. Hau martxan du. Baina hau martxan jartzen espazio gode. Tasio. Esna adi, tasio. Flight Steam Deck. Eta Arianeren oharrak. Margo okre gabe iraganea indeu salto beraz, etorkizunen istripu bat izan bagen dunez. Eta Ariane ere hasieran Ariane zan. Gero alinatu zan. Edo ze kristo. Margo okre gabe geratzen ari naiz. Elsterrek barre egin dit, aipatu dio denean. Orain nironek nahaztu beharko dut. Bai, gogaikarria. Oraindik ez dut eskuliburu guzti horietako asko irakurri. Bizi osorako dine irakurgai eman didatela iruditzen zait. Gehientsuenak eskuliburu tekniko aspergarria dira gainera. Bazuten guk ikusteko film gehiago ematea. Honen ordez. Filmen erdia gudakoak dira, eta Elsterrek ez ditu atsegin. Eta beste erdia propaganda drama kixak. Margolana. Hor margolana dago. Arian azkenaldian margotzen aritu den margolana, kostalde lasai bat. Ze, hause? Hause zangela hau, besteik ez? Bueno, besteik ez horre testua, baina... Kerri... Ziaro galdua, no? Eta... horre gela bat falta da, Andreok... Igual ez nintzen erike. Eta okerrena, partida... Bale, gela hori mantentze egitekoak inda gero, joan behar da horrea. Ostia, kri, Hemen zeinik ez da, ze mantentze egiteko eta ze kristo. Kri, Hoin zein berdet. Zerrenda bat eman dizute. Ja, bakit, hemen hau da, zerrenda. Ta... Ikuskatu sistema nagusira sarbide terminala, kantina. Hostia, ja ikuskatu eta erdie. Sistema nagusira sarbide terminala, bale, kantina jomar dugu, lasai. Kantina, bar. Maintenance, cargo access, stern observatory. Nundo kantina. Irakurri bete beharrik berriz ea zer esaten zuen. Haze ataskadak hauek ordu txikitan. Eske nik ez dakit nola pentsatu reiteten noen. Ez dakit nola ezaten lo hartu hementxe zuzenen. Baina ez dira kasurik egin. Bigarrena nundik hasita bigarrena... Zein da kantina? Nun da kantina, Jon Andreok? Nun dago kantina, Jon Andreok... Mesedez, kantina. Kanti. Nuntzaude kant. Giltza bat behar du, hori da kantina, giltza behar duen... Storage. Storage ez da kantina. Ontxe honge hemen, ostia, eta zio. Azpinengoa? Izan daiteke giltzaren izatea aztuta daukat. Lekune dauk, kantina pinta, ez? Sistema nagusira sarbide terminala kantina. Where's the canteen? Cargo access, maintenance... Maintenance ez da izango. Haben Dios,
Beran dutzen nahi dela, lagunok. 12:10. Zehoz ikuskatu behar deu, kantinan, da... Norbait zugu atzezea, nondun kantina. Medical, Reactor, Cryogenics, Stern Hall... Ez daukazu giltzarik, ez da? Nahi zoroitzen. Ez dauko eta zer. Giltza hor... Hemen ja naiz 26 aldiz... Hemen Steam Decka dago... Ba hor nomai dago eta ez duzu ikusi. Giltzia? Jo, eske ez da zer ikusten ja. Begiratu non diren bete beharrak eta giltza ziur gongoa bete beharretan agertzen ez den gela batetan. Ostia, hemen egon naiz, baina aspaldi. Azterketa medikoaren ordenagailua. Arianerek akatsa ibaios. Arianek ziklo batzuk barru izango du hurrengo osasun azterketa. Bai, hori lehen irakurri dau. Hori ere bai, baina bazpare. Bai, larrialdi prozedurak ez jateko eta Reaktoren osgarri injetatzeko sistema, ez da isuririk aurkitu. Konponduko dut, beste pertsonaia bat da. Arian ere zeo, aizpa. Gezurra da. Gezurra da, joder. Sinisten dutela, A ber, ikuskatu sistema nagusira sarbide terminala kantina... Ondo giltza, joder... Tasio itxu giltza aurkitu ezenik. Joder, azte, dana... Aztertu edoa. Ez da giltza egin ikusten. Giltza bat behar du. Eske... Hostia, hemen nengoa giltza, Hemen nengoa giltza, Me la estoy oliendo. Hemen nengoa giltza. Gineiz bueltak hemen, ez da zer ikusi. Kantina ingelesez mensa. Mapan ez dago mensarik, ez da? Ibaioz, giltza euskaratzea aztu duela eta ez dago zure versioan. Stern Hall, Cryogenics, Maintenance, Lower Gallery, Cargo Access, Stern Observatory. Giltza faltan leku izangoa. Zuek ez zaizu iritzen giltza hemen ondaikela, hemendik hartu behar dela nun baitetik. Nik pinta hori hartzeko giltza. Hara ikuste duen giltza. Garo, igual giltza cyberpunkoa da, ez dakigu nolakoa dan. Eskilaren gelan iruditu zait beste ate bat zegoela. Eskilaren gelan? Zer iruditu zaizu, mapan edo... Bai?
Ostia, hor eskubitako ate hori, eta zio. Baina Lovecraft eromena izan daiteke. Bila nabil, baina ez dut aurkitzen. Ostia, eske, arrazoi dauke, norbaitek arrazoi dauke. Hemen eskubitako ez bat zela, jun. Ui, que empanada. Tasio... Penrose. Esplorazio ontziaren egoera monitorea. Nabigatzen, bidean, Ariane Jeong, Gestalt pilotua, eta Elster 512 replika unitatea. Aktibo, kantina. Aktibo, pertsonala. Ezaztu arauak beti obeditzea. Bai, sondo. Hau zan kantina lagunok. Vale. Hau zer da. Etxeko landare txiki bat da. Zigilatutako gutun bat dago dokumentuen artean. Honako dio, repliken informazio konfidentziala. Gestalt ofizialek soilik ikusteko. Ireki gabe dago. Ez du gutun hau irakurtzeko behemenik, ziurrenik niri buruzko informazio konfidentziala dauka. Ireki alere? Noski baietz. Abertazio. Berandu da. Badirudi ez duzula Ariane ikusi nahi. Noski. Bai, ez da, hau irekin behar da. Elster. Repliken arazo ezagunak. Penrose programa. Aizu, eske, okerrena ez da behandu dara izidak. Ez da negarri dauketela, urbilan ejoa. Urbilan ejoa, ontsen ator. Amabik eta emezortzi, lagunok benetako pasa jokoa amaitu arte ez doa inorro era. Galdetu hor nizuen, ia asko falta da, oinaz izu galdetuko, pixka spoilerra esatea asko falta da, ez. Gordetzeko momentua iristenen, ja, kendengo dut segiko du beste egun bate, baina gordetzeko momentu arte ezin dut gono era. Repliken arazo ezagunak, Penrose programa. Hau oso morbosoa, ze guri buruz itzen du, ez? Guitzeitegu dokumentu honek iazzateun. Gure misterio argituko da kaso. Informazio konfidentziala. Gestalt ofizialek soilik ikusteko. Orduan ez da tirakurriko. Pasa. Replika modelo hauekin izandako esperientziari esker hobeto ulertzen ditugu haien jokaerako irregulartasunak zeinak unitate hauentzako erabilietako jatorrizko eredu neuronaletan duten sorburua. Informazio hau hain kontuzkoa denez, dokumentu hau irakurri ondoren suntsitu egin behar da. Horri hau gamarraldiz irakurrita daukazu, no jodas. Elzerren betiko txapa eta uste nun propio zala guregatik, neri buruz, ez? Gure personajei buruz. Claro, Elzerren betiko txapa da. Moldakortasuna eta isolamendu hori denbora luzez egoteko fidagarritasunari esker. Vale. Estoikoak eta isilak direlarik, Elzer unitaten eredu neuronalak nahiko onkorrak dira. Hoge da haiekin alik eta gutxien interaktuatzea eta bakean ustea. Elzerren eredu neuronala, binetar jatorriko soldadu bat zenez, oinarrizko beharrak baino ez ditu. Ez hitz egin Elzer unitatearekin gerrari buruz. Penrose ontziak kalibrazio kapsula espezializatua daukate, pertsonalitatea egonkortzeko egokia. Gestalt oroitzapenak, berpizteak egiteko, ez erakutsi edo eman argazkirik Elster unitateari bereziki gerra garaiko soldaduak azaltzen badira. Ez erakutsi filmik edo jarri musikarik, ez saiatu Elster unitatearen lagun egiten. Bakartia gure Elster gaztea. Benga, guazen arienena, hostia.
Hau ez, lehenengo horria. Hau ez duzu inoiz irakurri. No jodas. Tarun zer da irakurten okena. Lehenengo horria? Ah, vale, informazio konfidentziala dala eta hori, vale. Vale, baina, eske, karo. Ez inoiz itzen elzer unitateekin, gerrai buruz, da hori dena ez du esan, ja. Egida, bai. Oroitzapenak berpizteak egiteko, argazkik ez, gerra gariko soldabak azaltze bai lo otro, vale. Hau, vale. Venga, gozen Arianen gara. Hala garaia. Zer diozu Ariane? Elster! Ariane, ez dizu esan ez gehiegi hitz egiteko eta olako besarka ematea zu? Bakartien naiz Ariane, onartu. Esnatu zara, Elster! Ze, morreo? Elsteragaz? Faltan bota zaitut. Baitanik zu ere. Gure 3000garren zikloaren urtemuga da. Geroago misioaren parametro eguneratuak jasoko ditugunez, pentsatu dut ondo legokeela ospatzea. Itxoin, musika pixka jarriko dut. Ze, bailesito? Zer da hoi Andreok? Ala! Istripoa dator, Achtung! Kontuz, Ariane, Elster, Achtung! Lotan daude, gozo. Eta bagoaze. Epa. Ala. Egunerokoaren horri loitua. Ez da izan barren zikloa. Esan esna edo lo nagoen. Ikusmena lausotu da. Eta atzak minduta dauzkat. Bizkarreko mina, hortzetako mina, begiko mina denean, une oro, ezin dut jarraitu, mesedez, geldiaraz ezazue. Ostia. Jaun Andreok, zer da hau? Jaun Andreok. Hau lehen ikusi duen zerrenda ez? Ez? Beste hortzu bat galdu dut. Odolez bete dut ingurua, eskuak dardarkan nituen. Zergatik hasi zaitilea erortzen, ezin dut lorik egin. Lo egin nahi dut besterik ez, mesedez utzi lo egiten. Movida. Hori zuzara, lehen, hiltzarenean. Bai. Benetako lorea. Konturo nahiz, berriz lehenoko momentura jungea ala eta...
Sí, Promes egin nuen. Edo zer egingo dut. Replika. Compartmente. Zer da asuntoa jaun Andreok? Hemen sendatu egin geha, beste replika bati. Atal batzuk kendu, lo otro. Hemen aragi asuntoa dago baita, aragi mazarraldoi badago krio kapsulan. Behar nuen guzti hartu dut. Bera sie, ni ik. Bueno, jaun Andreok, Hau irakurri dugu. Mesedez? Lehen letra gehiago zeuzken, Mesedez, geldiarazi behingoz, mesedez, hori bakarrik. Mendik etorri naiz eskuitatik, ez? Mendik etorri naiz. Beste bar bat zen. Vale. Epa. Aragi asunto dago hemen. Beste estarri oitako bera salto diteko, Mobidon. Mobidon Ramon. Orain ezin dut gelditu. Horre jarraitu bai. Mobidon Ramon. Kronometroa. Denbo batzeaka. Ez denbora aukeula ez den hau pasatzeko, aurrekon kabe gatu ginen. Berrizea, hemengo, ondartzako ez dena hori. Bueno, jaun Andreok. Abesti bera kantatzen duten horiek, haien ametsetan entzuna dute. Tonu goibel bat entzumenaren mugan, ahots isil bat, ene bihotzari xuxurlaka. Batu gugana, elkarrekin, betiko biziko gara. Ez dago iesbiderik, bat izango gara. Hori altzan gure promesa? Biak bat? Baina itxaso beltzak ikaratzen nau, irentsiko nauen itxasoak. Ez. Ezan gure promesa hori, ados. Baina itxaso beltzak ikaratzen nau, irentsiko nauen itxasoak. Guazen. Vale, guazen. Hostia, itxasoa, Euskat Darsulseko itxaso mateu. Zerbait zaharra, gizateri baino zaharragoa, lo dago lurraren sakonean. Gaueko bere deia entzun dezakegunok, gonbidapena da. Oroitzapenen ozeano bat, non nia desagertu eta gua hasten den. Movida. Zulo handiak, zulatu dira sekretuan, lurreko poroak nahikoa omen zirenean, eta gauza batzuek oinez ikasi dute arrastaka ibili beharko liratekeenean. Ez genuen inoiz utzi behar jatorrizko zopa. Heriotzaren bidez soilik ihes egingo dut bere deitik, bizi ororen gainetik, agintzen duenaren gandik. Jagoikoa? Bueno. Lovecraft edo da. Bai, Lovecraften poemak dira. Lovecraften liburu bat irakurri berkoet. De hecho, aurrekon lagun batekin komentau nun da esan zian... Hola. Esan zian lagun batek Lovecraften liburu bat behintzat bat zeola euskeraz. Gestaltzerfall kapitel 3.
Ahaztu gizartea, bueltatu jatorrezko zopara. Bueno. Hemen dago kusidadea. Haze ziginkeria komun hontan. Eta zerbait aldatu da. Ze komunen egon ginean, bainatzo nahi zikina. Ai ama. Ez duzu gaur bukatuko jokua. Bihar ere ez. Me cago en dioro, Atea haragi masa batek blokeatu du, ez dago sartzeko modurik. A ber, baina oain noiz da. Ongi etorri Sierpinskira. Sierpinskigunera leku aldatu zaitzan hautatu izan zara, edo ala egitea erabaki duzu. Gure lanbide eskola instalazio entzutetxoan, gaitasun berri ugari ikasi ahalko dituzu, zure etorkizuna itxuratu eta gure nazio zorareko herritar produktibo bilakatzeko. Hau, holaxe, talko altzan, ez? Aurreko zure senide lagun eta lankide hoiez arduraturik. Hau berdina zan, ez? Esango nuke. Gia, ikastolako komunak bezain zikina. Nik komentzetu neon bukaera parten zeola. Ba ez, lagunok, ez. Aragiak hartu du ingurua. Hau, dana aragituta dago. Erabat, aragiztatuta dago inguru dana. Bueno. Arroin maparik ez gaina, hostia. Ezakit eskubita jun, horren aurrea jun. Hemen ez da ezer, ze hostia gure aurrea. Ezkerrera hobe gordetzeko. Nundik, ezkerrea? Ai, hori gireko nire hostia. Nundik ezkerrea gordetzeko? Ez dago bideik ezkerretaz? Komuneti bidea zen igual? Bai, niko era honberra dukatu, eske, klaro, oker nengoen. Eske, klaro, asko idaluzatzen kontua. Ibaioz, segi oera lasai, ze gorde ingo dugu eta bukatu ingo dugu, ikaragarria Jaun Andreok, ikaragarria. Lehen gordetzeko eskuman zegoen. Hemen. Zerrailak astuna. Su padren bizikleta. Mesedez gordetzeko aia, Ongoz bideo bakarra dago bintzat. Baina hau beste ziklo da. Hemen, Jaun Andreok. Gorde du Jaun Andreok. Oera jundeik ezuela sai. Gorde du. Ufa. Haze partida gaurkoa. Jaun Andreok ikaragarria. Tasio kam. Venga, oera launok. Venga, danok lota. Gehiagik luzatu da. Eta bueno, gauko 12 erdik, eromena gaur, eromena, aragia, ostia, itzaldu dintzait orko fokoa. Orko fokoa itzaldu dintzait, bueno, berdin da. Gero YouTubeen beste tekstu bat, mesedez. Ametxetan hausnartzeko ugari, amez gaiztoak, aragia, ze hostia aragia, batez ere ontzian, oharrekin, asko dukut hausnartzeko. Jode, ikaragarria lagunok. Urrengo bideoan edo. Lagunok. Asko gustau zait, gaurko pasartea. Zoroa izan da, kriston aldaketak egon dira, salto temporalak, Ariane eta Elster liauta zeuden, horretik despistau zian da, horretik izan zuen istripua, Oso cinematika guapok. Historia ulertzen duzunean nik uste dut gustatuko zaizula. Nik hori ustetu. Tremendo konbion antzatu dute. Bai, ikaragarrizkoa izan da. Bai, istripuen momentuak kristona izan da. Baina gustatu zait kanibalismoaren teoria. Kriston jokua, eta jode, momentu baten ja agortu zalakon, ja bukau zalakon, da gero ezintzala irten, segiteula,
ikaragarria. Asko guztak zait joku gindun jugarreta hori, kredituk azaltzekoa, eta gero irten ezin diozula eman, da hori, beharra. Lagunok, behonde gula, jarraituko dugu, agur esatizueten mentzaudeten Ilargi, Ibaioz eta Norbaiti, eskerrik asko, hemen oteatik, hain arte eta dana, erki pasatu dugu, eta zuri, Ibaioz, eskerrik asko, eta YouTubeko eta PeerTubeko ikusuntzule ire, agur esango jau, hemen etorkizunen ikusiko guelakon gameplaya, eta ekipo, dano deskantzatzea, gozo, eta laizter jarraituko dugu, igual bihar, deskuida dauzkeo. Bueno, launok, ondo izan, besarka da bana, PeerTubeko batez ere agur bat, jendetza horri. Gabon zaindu donok, deskantzatu. Laster arte launok, ondo izan.